Naiz irratian, bigarren kafea. Hementxe gaituzue, beste saio bat egiteko gogotsu. Ostirala da, asteburuan erlaxatzeko parada izango dugu, baina hala ere ez gaude zoriontsu. Bai, laino batzuk ilunegiak direlako, eta pixu handiegia dutelako. Gaur, alabeharrez, Gernikara begira jarriko gara. 1937ko apirilaren 26an, Alemania naziko Kondor legioak eta Italia fasistako abiatzone legionari abiazioak Gernika bombardatu zuten. Merkatu egunez eginiko zibilen aurkako erasonek 2000 pertsona inguru hil zituen. Eraikinek metrailatutako erraiek bortxatutako emakumeek erbesteratutako umeek aspiraturiko hizkuntzak. Urteurrenak ospatzea gustoko dugu, baina gaurkoan nahiago genuke urteurrenik aipatu behar ez izatea. 87 urte pasa dira, baina oso presente daukagu. Astelenero bezala, merkatu eguna zen Gernikan. Erasoa, arratsaldeko 4:20 hasi zen, eta 3 ordu eta 20 minutu irauntzuen. Kondor legioko bombardaketari arin batek hasi zuen, eta 6 bomba jaurti zituen. 3 hegazkin italiarrek jarraitu zioten. Handik 41 minutura, hainbat bombardaketa bolada gertatu ziren. Lehenengo hegazkina ekialdetik sartu zen adituen arabera, ikusgarritasuna lortzeko, sirena hotsak entzun ziren orduan, jendea babeslekuetara iristeko. Baina aterpe horiek ez zuten askorako balio izan. Ezin da asko egin 40-46 tona jaurtitzen dizkizutenean. Andra Maria aterpean 200 eta 500 pertsona artean hil ziren. Zaila da horrelako gertakari baten eragina kuantitatiboki ondorioztatzea, baina erasoak hiria suntsitu zuen, eta ikerlarien datuen arabera, eraikinen 2% soilik salbatu zen. Hildakoen kopuruari dagokionez zaila da emaki zehatz bat eskaintzea. Jaurlaritzak egindako dokumentu baten arabera 1654 lagun baino gehiago hil ziren. Baina adituek diote horiek ospitalean hildakoak izan zirela. Ezin izan zituztela, hondakinen azpian geratu ziren gorpuak aztertu. Bertan egondako lekukoen testigantzak baditugu, eta guztiek aipatzen dute gutxienez 1000 izan zirela hildakoak. Gerra zibilak Euskal Herrian utzi zuen arrasto simboliko nagusia da, ez bairik gabe, Gernikako bombardaketa. Gertaera lazgarriark hainbat adierazpide literario eta artistiko izan ditu. Zabal, Aurelio Legarreta, Katalin Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre 12 urte, Francisco Araluzea, Neskato erre bat, Gernikan. Adierazpen artistikoak behar ditugu bai amorroari aurre egin ahal izateko. Apirilaren 26a ez baita egun zoriontsu Euskal Herrian. 1980ko apirilaren 26an egin egunkaria baditu zuen Espainiako poliziak. Madrilgo lehenengo epaitegi zentralak aginduta, eskandalu publikoa egotzi zion eginen zenbakiari. Eskolako liburu gorriaren hainbat atal zituen barnean zenbakiark. Aurrei arau sozialak zalantzan jarri eta haien aurka protesta egiteko moduez, sexualitateaz zein droga kontsumoaz mintzo zitzaiena. Horregatik, bigarren tirada bat atera zuten orrialde horiek kenduta eta zentsuratua hitza lehen orrialdean nabarmenduta. Frankismoaz geroztik egunkari bat baitu zen lehen aldia izan zen. Bezarkada simple bat, ezten begionez ikusi inoiz guretzat, nola normaltasun berri horrek guri, ez zigun eragin. Nola zeinak beti izan duen aukera, eraikitzea kaiolarik ederrena, aldarria egin zion
eman berdin ustezko askatasunari. Muixu trukirri barre bat orkanpoa lapurtzea bat zen. Ta hemen ordea musu bakoitza berdin zeinen garesti. 10 urte beranduago 1980ko apirilaren 26an beste haserrealdi bat. Euskal Herrian euskarazeko 7 kide atxilotu zituen Espainiako poliziak erdara hutsezko trafiko seinaleak ezabatzeagatik. Hizkuntza inposatu zigun estatuak bere bandera inposatu zigun bezalaxe. 2014an gaurko egunez, Espainiako gobernuak Gipuzkoako Foru Aldundiaren jauregian Espainiako bandera jartze inposatu ostean, Aldundiak Donostiako Gipuzkoa plazan ikurrinari ominaldia ekitaldia egin zion. Ekitaldi hartan Inaxio Kortabarria futbolari oiak masta batera igoarazi zuen ikurrina. Gogoan izango duzue, hamarkada batzuk lehenago Kortabarriak eta Iribarrek ikurrina atera zutela atotxan. Euskalduniko gina, zuri gorri berde, frantzes eta espainolako gibea daude. Estetzi handiena, ez dezaket gorde, euskaldunak oroe. Eta Euskal Herritik atera gabe, haserre kolektiboekin jarraituko dugu. Gaurko egunez, 2018an, ostegun batez, Nafarroako provintzia auzitegiak Manadaren kasuaren epaia argitaratu zuen. Sanferminetan emakume bat bortxatzeagatik 5 akusatuei 9 urteko kartzela zigorra ezarri zien sexu abusu jarraituagatik. Sententzia erabakiak amorrua eta protesta piztu zuen Iruñean eta Euskal Herriko beste hainbat txokotan. Señor presidente. Eta tristurarekin jarraituz gaurko egunez 2021an David Beriain eta Roberto Fraile euskal kazetariak Burkina Fason desagertu ziren dokumental bat egiten ari zirela. Hurrengo egunean talde armatu batek eginiko eraso batean hil egin zituztela jakitera eman zen. Bi kazetariak dokumental bat egiten ari ziren gobernuz kanpoko erakunde batekin Burkina Fasoko parke naturaletako isileko eizari buruz. Biak 40 bat laguneko talde batean zioazen eta 3 erdietatik aurrera agintariek ez zuten taldearen berririk izan. Burkina Fasoren eta Beninen arteko parke natural batean zeuden. Gerora jakin genuen David Beriainek bere bizia salbatzeko aukera izan zuela, baina Rory Jones Irlandarrarekin batera Roberto Fraileren ondoan geratzea erabaki zuela. Fraile oso zaurituta geratu zen erasorren ondorioz eta ia ezin zen mugitu. Handi gutxira exekutatu egin zituzten 3. Que todo quería saber, quiso conocer el mundo, al derecho y al revés. David Beriain es su nombre, un periodista español. Su padre Javier de Uterga, desde el Monte del Perdón, y su madre el Angelines, que en Artajona nació. Por los 5 continentes, recorriendo el mundo entero, clandestino es mi destino. Ba hori, apirilako 26ak odola irakitzen jartzen digula haze eguna Euskal Herriko historian. Ez soilik Euskal Herrian, gaurko egunez Txernobilko istripu nuklearra gertatu zen. Ukrainako Pripyat hiriko zentral nuklearrean proba bat egiten ari zirela, erreaktore baten nukleoa gehiegi berotzeak lerketa eragin zuen. Odei toxiko eta erredaktibo izugarria eraginez. Tira, baina esan dugu gogotsu gaudela irratsaio egiteko. Buelta eman barko diogu honi nola baita, Egia da. Josu iztu eta dator eta bidaiak izango ditugu izpide. Josurekin beti gustora. Johar Labar dantzari ere gurean izango dugu eta arte eszenikoen agenda ere prestatu dugu. Eta, webgune berezi edo bitxi batzuk ere aztertuko ditugu. Eta San Marcos egunaren inguruan, Bai. kokatuko gaitu Junior Romatetek goiuri. Tira, apirilako 26 ditu gaur eta ostirala da. Zera, mantalak, etxera, ongietorri, bigarren kafera, naiz irratira.
Zuekin June Romatet Ibarguren ez Indioker gaur ez da, astelenak gaur ostirala da, June, egunon! Egunon. Zuekin Mantalak etxera esaldiaren ama, Goiuri ez izarandia. Egunon, eta ondoloin. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 769 garrena du, goizak 10 eta 16 minutu, apirilak 26, gu 3, laister 4 izateko asmotan, eta gerora gehiago eta gehiago urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko intentzioarekin. Ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Zeure gorputza da orain nire iria. Zeu zara orain nahi dudan aperria. Bizitzeko Goizeko 10 eta 18 segundu izango dira, 5 segundu barru, beraz, 10 eta 18, entzuleok, hemen naiz irratian bigarren kafean, eta tira, guk maite duten tartearekin abiatuko dugu, egunero bezala gaurko irratsaio hau. June Romatet, zein da zure maite duta? Nere maite duta da, leno aipatu dugu, sarreran aipatu dugu, gero itzen dugu San Marko segunaz batez ere zueko katzearen, ze konturatu naiz jende askok ezakila zer den, baina sinplekin nik maite dut San Marko sopilla. Da zoragarria postre hori, lehenengo aldia da aurten etxetik kanpo harrapatu nahuela ohitura honek, eta pasaden asteazkenean, idatzi nuen familiko taldetik ea nire opila nontzegoen, nire etxean opilu akarra egoten da, eta normalean ez du bakoitzak berea. Nire ama galdetu zidan ea nire aztergatik galdetzen nuen, eta ez zidaten ezer gehiago esan. Eta gero etxetik pasan nintzen, gurasoen etxetik pasan nintzen, zerbaiten bila edakiz eta nik usin dituen familian banatzeko opilak, baina noski niretzat ez zegoen opilik. Eta etxean nengoela arratsaldean aitak idatzi zidan, momentu batean portalera jaisteko. Eta etorri zen bere opila handi batekin eskuan, igo nintzen eta hortxe momentuan januen, ezin izan San Marko segunera itxarun, eta hori da nire maite duta. Eta non dago? Opila? Opil zatitxo bat? Opil zatitxorik ez dago. Ira handia zela, Bale, ados. Geratzen dena gaur postreako jango dut, eta ez da zati batera handia. Ados, bale. Indiokerrek esan digu egunon gaztia, izar da astelena ez esan digu, ez, ostirala da. Jesus, nire maite dutan moderadorea rebisatzen nahi dira esaten dira. Karo, moderadoreak irakurri du astelena, eta esan du baizu itzitxusiak ez ditugu onartzen txatean, Ez, nun baite, ez da guzti datzion jarri diot bota WhatsAppetik gizona, eta irakurriko dugu zuek erentzuleok, 6 zazpi 5 telefonoan ere, gurekin Telegram eta WhatsApp bitartez harremanetan jarri zaitezkete, eta zuen maite duta zein den kontatu. 6 zazpi 5 eta maite duten tarte honekin jarraitzeko, Goiuri, zein da zure maite duta? Bi dauzkat, daukat maite dut bat eta maite dut ez bat. Aipa ditzaket biak? Noski. Bale, nere maite duta da, begiranik asko eskertzen dut nere lagun taldean, nere kuadrilan, oso desberdinak garela. Interes oso desberdinekoak, ohitura desberdinekoak, eta hori oso aberasgarri iruditzen zait, eta betidanik iruditu izan du zait, ez? Eta badut kuadrilan maratoiak egiten dituen pertsona bat,
eta gero kuadrian bertan, banago ni, trena galtzen balin badut, korri eginezkero trena ez balin badut galtzen, esaten dudala, urrengo trena hartuko dut, korri ez egiteagatik. Edo, bueno, bai, interes, inkluso ideologia politiko ezberdineko taldetxoa gara, eta hori oso berazgarri iruditu izan zait beti, eta eskertzen dut, baina nire gaurko maite duta da, noizean behin elkartzea zure interes berdinak dituen norbaitekin, eta hori elkarbanatu ahal izatea, ze oso aberasgarria da bai, zure ingurukoak desberdinak izatea, baino batzuetan ze ondo ez, adibidez ez dakit, joan nahi balin baduzu, ez dakit ze antzerki ikustera, eta ondoan eukitzea pertsona bat baita antzerki hori ikusteko irrika zagoena, eta esatea, elkarrekin joango gara. Atzo gertatu zitzaidan, lagun batekin elkartu nintzela, eta pintxopoterako, osteguna zen, eta pintxopoterako elkartu ginen, eta tragoak etorri, aritu ginela Pedro Sánchezen gutuna, goitik bera aztertzen, hitzez hitz, eta horrek politikoki ze eragin izan dezakeen aztertzen, eta gure hipotesiak egiten, eta saiatzen ez, iragartzen etorgizunak zer ekarriko duen, eta esan nuen, ze polita, interes bat elkarbanatzen duzunean norbaitekin, eta interes horretan jarduteko aukera duzunean. Hori nire maite duta. Eta nire maite duteza da, aipatu dugu gaurko egunez 2018an La Manada kasuaren sententzia jakin genuela, eta serrea sortu zuela, eta horren arira, efemeride horren arira, konturatu nintzen atzo, oraindik ikusi gabe nuela, No Estás Sola dokumentala, Netflixek kasuaren inguruan egindakoa. Eta sonen, ikusi beharko dut, ze hemen bigarren kafean Arkakusok adibidez esan zuen berak ikusia zuela, eta gomendatzen zuela, eta esan nuen ikusi beharko dut. Eta ikusten hasi nintzen. Iruditu zitzaidan ondo egindako dokumental badat. Dela ez dut bukatu, baina ikusi ditakoa momentuz gustatu zait, ondo egina, metafora onak erabilita, autoestetiko interesgarriekin, baina gertatu zitzaidan gauza bat. Hori ikusi nuela arratsaldean, eta gero atera nintzela kalera, eta tabernetan gizonekin gurutzatzen nintzen bakoitzean, pentsatzen nuela. Zuere horrelakoa izango zara? Zuk ere, ez ezagunak ziren gizonak, baina pentsatzen nuen. Zuk ere horrelakoak egin dituzu edo hau egiteko gai izango zinake? Zure beste 4 gizonkote lagunekin festara joan eta emakume bat bortxatzeko gai izango zinateke? Sartu zitzaidan horrelako ustet empatiatik edo haserre kolektibo horretatik mesfidantza puntu bat eta pentsatu nuen, nik hau pentsatzen balin badut dokumentala ikusita, zer pentsatuko ote du biktima horrek beste edozen gizon ikusten duenean. Eta horixe, nire maite duteza. Arantzabal bat lurra gurean delako eme oinatzei alderra iseki ondar biztira girata bira diamantezko basamotuan lurra gure moderadoreak oraindik ez du ontzat eman indiokerren maite dut antza den, ez? Hemen di WhatsAppetik jaso dugu oraintxe. Nire maite duta da Txoriak txori kanta. Eta nola lasaitzen duen nere txikitxoa atzo erori egin zen eta zauritxo bat egin zuen eskuan. Negarrez eta ezin kontsolatuta zebilen denetik probatunen, eta azkenean goxo-goxo besarkatuta neukala Txoriak txori kantatzen hasi nintzen. Ta ara, lasaitzen hasi zen negarra egiteari utzi zion, eta holaxe geratu ginen goxo-goxo 20 minutuz. Ze ederra. Ez duguna ulertzen da zergatik moderadoreak. Hori nintzen betxatzen. Behiratu behar duguna da, moderadoreak automatikoki egiten du. Bai. Twitchekoak. Bai. Zin dugu desaktibatu. Zin da begiratu? Ez dut uste, ez. Osa, Twitchen politika orokorraren zerbait izango da. Txoriak txori ezin da zen? Hain juliganero abiertu da. Edo nere txiki erori gintzen atzo, ez dutu. Txakit. Ahotsko xo bat bide
Nire maite dut atzoko kontzertuarekin lotuta dago, atzo postal koleksionistekin jotzen genuen Bilboko biran, eta maite dut asko dauzkat, batetik, inoiz esan dut, bira kulturgunea iruditzen zaidala, edozein euskal hirik behar luken kulturgune bat, zoritxarrez gertuen daukagun gure hirian, adibidez, Donostian, nik ez dut horrelakorik sentitzen, ez dut uste Iruñan horrelako lekurik dagoenik eta ez da Gasteizen ere, akaso bestelakoak bai. Iruñan laba izan daiteke. Uste dut birak programatzen duen anistasun, maiztasun eta energia horrekin ez dagoela parekorik, ez? Eta askotan energia asko jartzen dioten, naiz eta gero energia bueltan ez den hainbestekoa izaten, ez? Eta atzo iritsi zen momentu bat kontzertu hasteko 10 minutu falta zirela pentsatu genuela, iaiek kontzertu pribatu bat egingo genuela, oso jende gutxi zegoelako. Baina jakin bagenekien, ara iritsi zen pertsonetako batek bere lan ordu aldatu zuela kontzertua ikusteko, beraz pentsatu genuen, bueno, hau, kontzertua jo behar da. Antxe, pasaeran zebiltzan beste batzuk ere zebiltzan, eta zen, bueno, ea lortzen dugun jendeok konektatzea kontzertuan eta geratzea. Eta egia da gerora, jende gehiago eta gehiago iristen joan zela, eta bigarren kanturako, aretoa txukun xamar zegoen, eta askotan hau Iker Lauroba lagunarekin jotzen nebilela hitz egin genuen, ez? Nahiago pertsona gutxi eta adi entzuten ari direnak, pertsona gehiago eta euren artean hizketan daudenak baino, ez? Publiko gutxi eta ona balin bada, 4 pertsonaren nahikoak lirateke, eta zorionez atzo gehiago ere izan ziren, eta ondo ibili ginen. Baina, sartu eskalonatu horretan, nik ongitorri ematen jarraitzen nuen, ez? Lehenengo kantua eta gero, ongitorri berriro orain iritsi zareten hoi, bigarren kantua eta gero baten bat gehiago ere iristen joan zen, eta berriro, eta zenen, sentitzen naiz etxean bezala, eta kontatu nien, ez? Nik irratxoi bat egiten dute egunero, bigarren kafe izena du, naiz irratian, eta tarteka esaten dute, goizeko 10 eta 27 dira, ez? Pixkate, bigarren kafean zareten, naiz irratian, berriz, azken minutuetan konektatu denak ere jakin dezan, zertaz ari garen edo non gauden, ez? Eta antxe da, jarraitu genuen jotzen. Eta hemen bi maite dut datoz, bata zuzenean honekin lotuta. Eta da, kontzertu bukatzerakoan, publikoko jendeari pixat agurtu du eskerrik asko etortzeagatik, eta batek esan zidala, han izena du, bilbotarra da, esan nion, bihar agurtuko zaitugu, bigarren kafea egunero entzuten omen du, eta esan zidan, eske, nik entzun nuen zure hautsa, eta ezaguna egiten zitzaidan, eta abestin artean igual, hau eta beste kontatzen zenun, eta ezaguna, eta esan zenuenan, pentsatu nuen, klaro, horregatik da. Unero entzun du nik bigarren kafea, eta hau eta beste, eta zen, gero kontatu garen, bida, Maialen Tellabidek ere kolaboratzen du, Julen Goikoetxearen mentsi izaten dugu, eta eta horre gontzen zaite da, da, goiuri, eta gero estrenetan egoten da, June, letxez, hori ez duen esan, lehenon hartu dit. Ez, gero goratu nahiz esan nuela. Zebera galdetu zidan nola antolatzen ginen, eta, bida, ane, mentxe nago dio, isan, ane, konfirmatu jazu, esan nuen nik, ala enuen esan, egunero, zein genuen gurean. Ez da egia, June asterenetan, asteartetan Julen. Seguro ez zuela June aipatu. Baina, Hanek argituko du hau. Nik bitartean jarraituko dut bigarren maite duta kontatzen. Paso. Ez June, ez zuzarelako, baizik eta. Eta gainera, Maialen Tellabide lekuko dago. Antxe zegoelako. Julen ere, eta hemen dio gezurra. Eta Gartxo aipatu nuen, eta Maia aipatu nuen, eta Oian aipatu nuen. Vale, jarraitu. Bueno, beste maite duta izan zen, eta historia pixka luzeagoa da, josaitu nahiz oso azkar kontatzen. Duela 3 urte, Goiutxak disko aurkezten genbiltzala, bira kulturgunean jo genuenean, egia benetan... Ez da egia. Hanek dio. Bueno, berak esaten bali madu. Zerez? Egia benetan, hortxe. Eta izue, zoragarriak zarete, eskerrik asko. Kontua da, duela 3 urte, Julen Goikoetxea Orbegozo gure lankidea ere, bateria jole genuela kontzertu horretan, postal koleksionistekin, eta bomboa jotzeko pedala ahaztu egin zitzaigun lokalean. Eta antxe soinu proban gundela, zatit, behidazak kotxen egon behar dik furgonetan bombo pedalak. Eta, nik begiratu nuen, baina bombo pedala etzegoen. Orduan, Julen joan zen, Bilboko Aldezarreko, zazpikal inguruko musika instrumentu denda batera, ea alokatuko tozioten kontzerturako bombo pedal bat, edo txarrenera, bombo pedal bat erostera. Eta antxe zegoela, bera bila, gu soinu proba erdi bukatuta, hasi nintzen kantu bat improvisatzen gitarrarekin, eta gustatzen ari zitzaidan rolloa, eta Irene taldekideari esan Irene, grabatu mesedez, bazpade. Eta hortxe, goiti bera, pixkat letra asmatuta, jiji jaja, abesti berria badugu, hemen biran, lolo. Bueno, abestia baino, baino letra behar nuen. Eta Tokion egoela,
bialdunien postal bat, postal kolekzionistako kidei, eta Ander Zubillaga gitarristari, eta etxiontako lagun baden Anderri, bialdunien postalean galdetzen, nora ote doaz, iristen ez diren postalak, ez? Galtzen diren postalekin zer egiten oten dute. Eta idatzi nuen bezala jarri nion, ostras, igual hemen kantu bat dago. Tokiotik bueltako hegazkinean, 10 orduko hegazkin hartan, boligrafoa banoen paperik ez. Altxan nintzen eta joan nintzen komunera, hegazkineko komunera. Eta batzuetan, hegazkin batzuetan egoten dira komuneko taza edo kakaleku hori tapatzeko olako paperezko anillo moduko batzuk, erazun moduko batzuk. Nahiko lodia dira eta papel lehor xamarra da, paper hona da. Ura hartu nuen, tolestu nuen eta antzi idatzi nuen abestiaren letra. Bueno, mobil ura galdu zen, duela hilabete batzuk pirauan errobi ibaia jeisten errulo batean kateatuta gaizkitxita nuen txaleko eta galdu egin zen. Paper hori hemen irratian ibili da, bueltaka denbora luzez, baina ez da agertzen. Beraz nik banuen kantu bat, banuen letra bat, baina banuen, eta birara bueltatu behar genuela jakitean, baina no, ez politia izango litzateken berriz ere biran kantu hau jotzea. Melodia edo pixka gogoratzen nuen, eta gogoratzen nuen letraren lehenengo zatiura Ander Zubillagari idatzitako postal horretatik tiraka, ez? Nora ote doaz bizitzan idazten diren eta iristen ez diren postalak haien historioak. Atzo biran gondela esanien, badauzkat bi bertxotxo, hori eta beste bat, jakemen familia giroan gauden, eta esperimentu bat egingo dugu, ni hasiko naiz jotzen, eta saiatuko naiz aurrera egiten, eta hartara behintzat izango dugu, urrengo baterako abestia goal bukatuta eukitzeko aukera. Eta Anderre galdetu zian, esaizkiazu akordeak, eta guk ere joko dugu, eta Juanjo ere, eta Maialen teiabidez egon teklatutan, eta Julen baterian, eta, azkenean hasi eta deno batera hasi ginen, kantua egin genuen, eta oso momentu polita izan zen, eta orain badago, kantu tankerako zerbait, urrengo baterako bukatu ondo gordeta uki eta kasu urrengo diskoan egon eta biran orkesteko. Eta poliki iruditu zitzaidan, animatu izana hori egitera, taldekideek ere esatea ben, guk zurekin joko dugu eta antzi improvisatu xamar ura atera izana. Beraz, horixe da nire maite duta, eta eskerrik asko atzo birara hurbildu zen jende horri. Eta pedalakin ze gertatu zen, indioker. Pedala, azkenean 20 eurotan pedal zahar bat saldu zioten Juleni, horre almazenean zegoena, eta atzo, badaezpadako pedal bezala joan zen birara pedal hori, pixkat kaskarra da, baina badaezpadako pedal bezala funtzionatzen du, eta Julenek eraman zuen. Frikikeria musikal hauetan murgilduta, uste dut gure gaurko lehen gonbidatua ere osokia dela, hortxe produktore musikal Luk osoarekin etorri zaigu bigarren kafera, bera ekoizen musikala bada, musikaria ere bai, eta gaur gonbidatu dugu kantu eder bat osatu duelako, baina hontan murgildu horretik maite dut bat eskatu behar digu, bainat igera bideri bainat, egunon eta ongitorri bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko konbidatzeatik. Ikusten dut. Ze dotore, Ze dotore planoa, CA8 zena iristen zaigun, behier dinamik mikroren berdina badugu, guk hemen ere, bigarren kafean, bai? Atzo atxaldean haitu nintzen prestatzen, txukun eukitzeko gaur. Zeina zure maite dut, bainat? Gaur itzen goen kontuaren arira, nire maite duta da lagun musikari bati deitzea, zure kanta berri batean edo proiektu batean kolaboratzeko, eta lagun horrek baietz esateaz gain jartzen dion entusiasmoa, jartzen dion indarra, hoi maite dut. Eta hoi abestia aspaldi grabatu gaben egon nire proiektuarekin ezer, eta abestia grabatzeko prozesuan bizitu izan dut kontaktatu duten musikari bakoitzakin, eta oso politia da. Dei bat egin, eta prest nago, nahi zunean, eta jartzen duten indar guzti hoi, eta ematen dizuten animo guztia. Hoi maite dut. Guk ere maite dugu, bainatik erabideren musika bueltan dagoela, kantu batean bada ere, ea honek bidea ematen dion, kantu gehiago sortzen jarraitzeko, bigarren kafean oso zaleak garelako, eta nonda ekia adibidez, maiz jartzen dugu, eta gogoa bat dugu, bainaten kantu gehiago entzuteko, adibidez, hauxe. Hau gaizki nahazten ari zaigu zerbait hemen, baina segituan entzungo dugu behar bezala bainatik erabideren kantu berri hau, lortzen dugu, segundutxo bat. Denborak erakutsiko digu txikiazi izanaren sortea. Alboan dugun gutxiarekin
handia eraikitzeko artean. Gero sorik entzungo dute entzuleek, baina bainatik galdetu nahi digu. Tira, 2008ko ekainaren 16an adunan ospatuko da eskola txikien festa. Haren inguruan hitz egiteko tarteare hartuko dugu, ekainaren 16 hori hurbiltzen denean, baina festa honen omenez edo festa hau nolabait girotzeko eskatu dizute Beñat kantua osatzea. Gaur egun Beñati Gerabide Donostian bizi da, jaiotzez eta heziketaz esango nuke adunarra, betiko ez dakit, asko mugitu den pertsona baten zalantza horietan, baina eskatu zizuten Beñat kantu hau egiteko eta hortxe txikitasunetik hasi izanaren ideiarekin osatu zenuen nolakoa izan zen, batetik enkargua eta bestetik sortze prozesu hori ere. Bai, izan dezun bezala ni adunan jaio nintzen, eta 18 urte inguru arte bizi izan nintzen adunan. Eta, hor dauzkat, oroitzapen pilo bat, eta lagunak, eta, denborarekin gainea ikusten duzu baindik maitasun gehiorekin bizi izan nun umetasun gazteri hori, ez? Hiriak ez dauzkan gauza asko dauzka, eta nik uste batez ere haurtzaroan etxetik atea eta kalean lasai ibili ahal izatia, ez? Hori oso polita izan da. Eta etorri izan hau, ni gaina kurioso da, ni umien itzanean, adunan izan zen eskola txikien festa, nik egiko nituen ez goatzen oso ondo, baina egiko nituen igual 7-8 urte, eta gure musika irakasleak beste lagun batzuekin egintzun garai hartan kanta, eta umeok junginean kantatzea, eta seguruna izango zen, estudio batean grabatu nun aurreneko esperientzia. Eta, orduan, guain dela, izango zen, azaruan edo kontaktatu ziaten, adunako gaur egun, nire ikaskideak izan zianak, gaur egun gurasoak dira, eta behek umiak dituzte adunako herri eskolan, eta kontaktatu ziaten, hori, aurten eskola txikien festa adunan izango dela, eta abesti bat egiteko herriko jendeekin nahiko luketekela abesti bat sortzea edo. Eta orduan, Leire bera saluz eta niri kontaktatu ziguen, abera animatuko ginen. Eta itzen nun Leirekin, eta baietz, eta aurrea jo ginen, Leirek esan zian igual konposatzeko eta etzala gehi ikusten, aspaldi etzula konposatu, orduan pixka uzten zia lan hori, eta gero gustu handiz kantatuko zu lan erekin, ez? Eta, hola, hasi nintzen kantua sortzen, gero grabatzen jo ginen, hasieran asmoan nun gehiago etxean, dana etxean egitea, baina gero lagunak leheno esan detena ez, gorka aurran ere diskotan gitarra joduna eta produzitzen lagundu izan dianak, animatu zen segituan, da ez grabatuko dugu Oiartzunen, estudioan, eta jun naiz inguruko musikarekin izketan kolaboratzeko, eta horrela lortu dugu kanta osatzea eta prest eukitzea. Txikitasunari egindako kantua da, baina uste dut hemen ere badagola, ez? Leloarekin bat egiten duen zerbait, denborak erakutsiko digu txikia hasi izanaren sortea. Zuk txikina izenuen sortu kantu hau Beñat, baina Lezoti estudiotan grabatzen bukatu duzue, Ibai Ros baterian, Javi Etxarri bajuan, Gorka Urra eta zeuke gitarrak, hortxe ikusi dugu Peio Gorrotxategi ere teklatuetan, ez dakit norbait ahazten dudan, estil pedalarekin. Azkenean, produkzio handi bat osatu duzue kantua ontzeko, baina merezi ere izan du kantuak onartzen ditu, ez da, osagai horiek guztiak eta nolabait etxeko produkziotik pixkat urrunago egindako ekoizpen hau, ez? Bai, eta gaina bizi izan dut beste modu batean, ze orain arte aurreko lanak nik hartu dut ardura asko gehiago danean, bai grabatzen, bai nahazten, bai masterizatzen, edo, pixkat lan karga oso handia, eta goaingoan utzi dut pixka bat, Gorka bea animatu da nahazketa egitea, baita ere masterra egitea. Orduan, nik hartu dut gehiago produktore lana, baina produktore ez da horrelako lujua, horrelako aukera, ni azkenean eserita jarri eta Gorkari esan, hau jarria zugora xego, hau hemen edo. Eta netzako lujo bat izan da, pixka bat aldendu, eta baita ere kanpotik ikustea, horrek ematen dizu freskotasun bat, eta erresagoa da hola lan egitea. Orduan, plazer bat izan da, eta Lezotin ere beste proiektu batzuk egin izan ditut, eta oso harrema hona daukat bereekin, eta gozada bada horrelako estudio batean grabatu alizatea, eta horrelako jendiekin egia esan oso gustora.
inoiz amore eman ez duten inurrien antzera. Baina diote kazetariak egin behar dituela galderak nahi izan gabe erantzun konkretu bat. Baina honek badu trampa. Ez dakit, aspaldi esan izan dionik Beñat Igerabideri, initza kantuak eta junai pixkanaka osatzen da. Ez dakit, kantu honek nolabait irikiote duen zakutxo hori eta piztote dizun grina kantu gehiago ere osatzen joateko. Eta bigarren galdera, ez dakite dagoeneko eskola txikien festa horretan, ekainaren 16an kantua zuzenean jotzeko proposamena edo heldu zeizuen, edo baote den akustikoan behintzat jotzeko ideiarik edo nolako izango den prozesua. Lehenengo galdera erantzunez, bai, sortu dit, noski, eta gaina batez ere leheno komentatzen una, ez beste musikerekin kontaktatzean eskaini diaten gogo hori, oso politia da, eta hor sortzen den energia, ez dakit, kriston indarra ematen dizu. Orduan, gogua sartu zait. Gero egia, konsiente naiz, disko bat grabatzean ere ideia hori jartzen detenean, ustez, oso lan handia dala, ordu asko eskaintzen dituna, eta ez dakit, disko bat igual guain segituan ez, baina single bat seguruna bai. Ze kantak banaka grabatziak ere, badauka kanta horri eskaintzen diozu asko ze denbora gehiago, kanta egiten duzu beste lasaitasun batekin, eta egia esan asko gozatuet hola lan egitea. Orduan, diskoa igual urruti ikusten dut, baina beste single bat seguruna berandu baino leheno bai. Ados, eta zuzenean ikusteko aukera izango du kantu ekainaren 16an edo oraindik akaso ez duzu horren inguruan hitz egin? Justu atzo idatzi ziaten mezu bat, eta animatuko ginen, baina hendik ez ditzen leirekin, ez dakit oso ondo plana nola izango da, baina izan daiteke, ez dakit, hitz egiteko daukago hendik. Izan daiteke, hemen Julen Goikoetxea lankideak orain idatzi dit mezua, hau grabatuta gehatzek, Igerabiden diskoaren zai, ja. Beñat Igerabide, ea tarte luzeago hartzen dugun balizko disko hori, edo single horiek, edo kantu horiek hemen bigarren kafean elkarbanatzeko, eskerrik asko guretzat tarte hartzeagatik, eta tira, gozatu, kantua duela ordu gutxi iritsi da Spotify eta bestelako plataformetara esango nuke, YouTubeen ja bazegoen, txiki hasi izana, horixe da kantuaren izena, Beñat Igerabideren azken singela, entzun gai duzue dagoeneko plataforma guztietan. Beñat, eskerrik asko eta laizter arte. Eskerrik asko zuei, placer bat. Zer eindako Azia zaindua zer oskor Denborak erakutsiko digu Txiki hazi izanaren zortea. Kantutzara egin du Beñat Igerabidek agurtu dugu dagoeneko, baina haze harribitxia utzi digun, eta askotan ere irratian behar izaten dugu kantu tematikoak, ez? Lenguan adibidez, Orexearen errealitate soziologikoa zari ginela ere, bikain sartu zitzaigun kantua, edozein unetan sartu daitekena, baina gainera egoera konkretu batzuetarako bereziki egokia ere badena, eta tira, berri hona utzi dugu Beñat Igerabidek hortxe airean. Horrek nahi du pasako dela, bigarren kafean buklean jartzen ditugun abestien zerrendara. Uste dut, baiet, nik traza hori hartzen diot behintzat. Liburua ala kafea, Javier Muguruza, Aritzaren memoria. Aritzaren memoria. Beirarena. Bi horiek, bueno... La canción sin miedo. Canción sin miedo, hori ere bai gaztelaniazko edo euskarazko... Akaso beste maila batean bazkalosteko kafeare asko jarri dugu? Bai, azkenaldian ez, Azkenaldian ez dugu jarri ez? Ez, aldatu egin zigutelako ordutegia. Lehen guk arratsaldeko 4etan egiten genuen bigarren kafea, da orduan bazen bazkalosteko kafea, orain goizeko 10etan hasten gara hemen hitz eta pitz, eta listo. Ez da bazkalosteko kafea. Bazkalosteko oso kafearen zalea da Josu Iztueta. Ez dakit, pentsatzen dut. Behintzat, bazkalosteko konbertsazio luze edo afalosteko solasaldi luzen zalea dela esango nuke. Josu Iztueta egonon? Ara, zegin du nik? Horain, Josu Iztueta egonon. Kaixo egonon. Akaso esango diazu ja kaferik ez duzula hartzen, baina solasaldien zale izango zara, edo kafearen zalea, ez dakit, iniz galdetuko genizun, baina ez gogoratzen. Bazkalondoko kafearen premia izaten dut askotan, ze otordu normal bat egiten maen logure askatzen zait. Eta odon kafeak espabilatu egiten hau. Bueno, espabilatzeko ustetan hartzen dut, askotan urduri jartzen hau. Espabilatzen da urduritu egiten hau. Ez da askotan ez otean okerragoa. Baina hori otordu normalak egiten dituenean,
ezakin non galduta antxoa lata bat ateratzen duenean motxilatik eta 0 azpitik 2 gradutara bazkaltzen duenean, hori ja beste kontu bada, ze horrelakoak egiten ditu, Josu Iztuetak. Bai, oto normala esan dudanean, esan nahi nun, eserita bazkaldu, platera bat, bi plater, janda, eta otordu hietako bat baldin bada beroa edo astun xamarra. Bai, egia da lehen volante asko hartu behar nuenean gutxi janda ibiltzen nintzela. Eta orain ez dut volanterik gartzen, eta orain iten dut gehiago jan. Talperrik. Hor, volantea hartzerakoan esaten dute pipak jatea gauza ona izaten dela. Ez ere gau ez, orain monotonia hori hausteko, ez? Eskuak volante gainean jarri eta hor geldik ez ibiltzeko, korputza zarbaiten aritze hori. Uste dut asko gidatu duzuenok horrelako trukoak edo erabili dituzuela, ez da? Bai, kotxean norbera ibiltzen danean modu batera gidatzen du, eta gu autobusa gidatzen genuenean, hogei lagun atzean zijoazenean, arreta guztia jartzen genuen, ezin genuen, eskuak volantetik askatu, ez da komeni, debekatutare hongo da, segurasko legez. Bai. Oduan, lehen goatu naiz anekdota, entzun dizudanean bomboaren pedala astu zen utela, eta hori, gu bizimodua volantean, zati bat izan da, autobusa edo furgoneta gidatzen genunean, eta lehen kotxe guztiak, furgonetak eta autobus kamioi zituzen 3 pedal, ez? Osea, ez genuen bomborik, baino 3 pedal eskuinekoa, denok erabilizan duguna, azeleragailua, ezkerrekoa, enbragea, oain batzuk erabiltzen ez dutena, behar ez dutena, eta bestea zan frenua, ez? Odun, kuriolako paniko basartze zitzaigun, 3 pedaloietako batek ezpazuen behar bezala funtzionatzen. Eta horrekin etorri naiz pentsatzen, zer dian bidaietako ezbeharrak, edo ustegabeak, edo viaje bat zer kizorratu ezaken pentsatzen egon naiz, eta hori xe. Ez genekin Josuren gaurko gaia zein izango zen, baina lotura nahi gabe bikaina egin du. Horrekin egin dut, ez duna aukeratu nahi, ez herrialde bat, ez esperientzi bat, pentsatuet bidai guztia, pero bidaian sartzen dugu tana, baina zerk bidali dezaken bidai ilusionante bat aize hartzera, zerk izurratu dezake bidai bat, ustez ilusioak injuntzea, oporretako bidaia baldin bada, bestea da, viajante baldin bazea, eta gaur goizen ate barra bezu muestrario batekin Valladolidea edo balbulak saltzea Txinara, hori beste bidai klase balitzateke, baina, oporretan jende gehiena bidaiak egingo ditu, eta ez dugu, beste behin esango dugu, ez dugu bidaia mitifikatuko, zen nahiko arazoa dugu azken garaian, bidaia, turismoa, zer, noiz, nola, gu beste netxea bai, beste gurera zenbat, bai, bidaia bat edo lagun artean, familian, izorratzeko gauza asko daude. Adibidez, Lehena, zure garraio bideak, zure ibilgailuak, zure kotxeak adibidez, arazorik ematea. Eta gainera, normalan bidaiatzen dugunean, izan dira, zubiak, astesantuak, opor giroak, eta hor garabiaren zai egon, eta tailerrak ibilgailua azkar konpontzea, nahiko lan eketxo izaten da. Askotan horrek zapuzten du bideia. Bai, nik, labotuko nuke, bi ez behar izalitezke, ibilgailua baldin bada, gure ibilgailu propioa esango genuke, zen, alokairukoa edo beste bat baldin bada volantean edo, ez dakit, altsako autobusan baldin bazoa zardura bestena da, baina norberaren kotxean izan liteke bada matxura, eta esan duzuna, oporretan ateratzen danean norbera justu garajeak orduntxe goten dira, itxita, eta matxura nioke gau izango litzateke istripua. Istripuak bitatik izan izake kotxea txikitzea edo apurtzea, berez matxura baten efektua izango lukena, eta bestea da, atestatu edo zauritu edo antzeko zeozer. Bi gauzak izan litezke txarrak. Jende gehiena probatute hongo da, eta asistentzi telefono batea deitute ere bai, seguru asko. Horiek izaten dira denbora luzenak, zai egoten dan, grua baten zai egoten dan minuto izan litezke uste. Luzenak, eta seguru asko ambulantzi baten zai egotea izango da, oraindik luzeago.
Eta ibilgailuaren matxura hori atzerrian gertatzen bazaizu, are pazientzia gehiago behar da, ze seguruak esango dizu, beste hango gure partnerarekin, gure kide den seguro enpresarekin hitz egin behar dugu, ardituko zaituzte, guru bialiko dute, gero tailerraren arabera, bai ez hobeda etxera bialtzea kotxea, eta zu itasi bajarri, eta hor, dantzan hasten zara, eta are gehiago komplikatzen da. Baina uste bidei bat izorratzeko modu badela, eta desberdina da noski bidaiaren hasieran, osea, bi asetako port hasieran aruntzkoan esango genuke, eta bestea da, bueno, ondo pasata gero, onuzkoan izan da, baina uste biko, eta gero esan dezuna, telefonoa da lehen bizira biltzen dezun tresna, zu Burgosen balima zaude, edo Elgoibarren balima zaude, bueno, deituko ezu, segurukoekin zure hizkuntzan itzengo ezu, baina gero, ja bigarren partean, garaje batea deitu barba ezu, ez da erreza beste hizkuntza batean matxura bat adieraztea. Ez da erreza ere, hospital batean beste hizkuntza batean mediku batei nun mine ematen dizun adieraztea telefonoz. Esatea aurrean dagoenean, arnaz sartzerakoan hementxe mina daukat, baina telefonoz egin behar badezu laburpen parte txiki bat, nuntzaude eta hau pasatzen zait, ez da bat ere erreza, eta gero gehitua zaio urduritasuna. Gauza badago horren arigian bezala telefonoz lasa hitzeitea, eta bestea da, apuro uste gabe disgusto baten templea mantentzea. Beraz, bidei bat zapuztu dezaken egoeren artean, aipatu du. Bat, ibilgailuaren matxura, istripua bera, are larriagoa, baina gehiago eta nimiñoagoak ere egongo dira, Josu. Bai, zaliteke gaixotasuna, norbera ondo ezik sentitzea, nun baite, gauza bada, ez dakit, oietik jekitzeakoan mai iskineakin kolpea jotzea. Bueno, bakizu, ubeldu hori zerena izan dan, golpe baten ondorio edo armario bateakin jo badezu, edo la. Bestea da, ondo eza oinazea, min bat, ez dakizuna oso ondo zer dan, haitu dezu zeo zer, irakorrezu duela denbora gutxi pankratitis batekin Indonesian bilabete gondela norbait, odun, hemendik aurrea min guztiak izango dira minago urruti zaudenean. Eta horre dauka alde, esango nuke, osasun arazoa izan litekena, konpontzeko modukoa, eta bestea dauka koste ekonomikoa. Eta herrialde garesti batean gaixotzen balimazea, fakturakin pentsatzekin bakarrik, segurasko larritu ingozea geixiago. Hor bidea segurua egiteak ere badu bere garrantzia, eta askotan aztu egiten dugu, edo ez du gastu hori asumitu nahi, baina bi astetako edozein munduko txokorako bidaia seguro batek 80 euro balio ditzake, 80 euro, eta agin bat kendu behar badizute edo eta apendizitis bat, edo oso gauza nimino bada ere, 100 edo 1000 eurotaz ari gara, eta kirofano sartu behar bada zer esanik ez, eta beraz, batez ere Europar Batasunaren edo osasun txartel europearrearen koberturatik kanpo egongo bazarete, oso gomendagarria. Batutan gainera, gaixotasun tontuena ere, atzerrian zabiltzala oso ikoa da tripetatik gaizki sentitzea, eta segun eta ze puntutan daukazun kakalarri hori, eta ez ondo ez hori, zapuzten dizune horri batean bidaia, zu hor zabiltza izorratuta, eta hegaldi batean 12 ordu pasabar badituzu, lenguan aipatu benuen, horrelako beherako batekin, Bailen esan dezu, komunea goten zinala abeste idazteko paper bila, hori baino larriagoko egoerak. Lenguan kontatu zuen Arkaku xok hemen, aste artean, estatu batutako zeiritatik Bartzelonarako hegaldi batek buelta hartu behar izan zuela. Bidaiari batek izan zuelako. Hegaldi bat ateratzen danean, lurretik aideratzen danean, oso gauza vulnerablea bihurtzen da, ez? Ezariteke, bidaiari mozkor bat altxata folio bat montatzen duna, edo ansiade atake bat, edo zer gauza, eta abioi batzu jetxi behar izaten dute ez olako zerbaitegatik. Niri ez zait tokatu, baino, beste batzutan eguraldi txargatik ezin du lura hartu, eta beste batzuk txargatik ezin da aideratu. Baina, nik uste, orain, Indonesiako kasu horrek, ekarri du pixka bat seguruen kontua, ez? Eta norbaitek, eta gauza interesgarriak idatzi ditu jendeak, eta
badibidez esaten zuten, bate gastatzen ditu 3.000 euro bidai batean, eta gero 60 euron xurkerin dabil, ez? Segurua ez duelako ordaindu nahi. Esan dezuena, Europan, bueno, gastuak eta kubrituak egongo lirateke, baina hainbat herrialdetan osasuna oso garestia da, oso garesti ordaindua da. Edo ez dago, hori da bestea zuezintzea Marrokosen jun, da bertakoek ez daukatena zuk exigitu, ez, jarri, antxe hilaran da, bi aukera dauzkatzu, edo azte malimazea pixka desesperatzen, larritzen, oso asunto txarra. Eta bestea da, ez dezula ospital hortan geratu nahi, eta odun, olako arrebato batean aldeitezu pasillotik eta etxera bidean jartzea. Baina ez da gauza erraza. Jendea gutxitan kontatzen du, jendea beti esaten du ondo pasadula, baina nik gaizki xamar pasatako jende desente zautzen dut, eta egon badago. Bueno, aurrekoan lagun batek esaten zigun bera egontzela Asian pasaden urtean oporretan bakarrik, eta faltzen ari ginela esan zuen, bueno, nartu behar dizuet, ez nuela ondo pasa, bidai hartan, eta ez gaude bat ere ohituta horrelakoak entzutera, eta bera kontatu zen, bueno, bere kasuan zen, bakarrik joan zelako, eta konturatu zelako, bueno, bakarrik bidaiatzearena, berarentzat, etzela, edo nahiago duela, beti jendearekin joatea, eta esan zen, bai, aitortu behar dizuet, etzela bidai hon bat izan, eta zeharraro egiten zaigun, ez? Ze bidai horren argazkiak ikusi genituen sareetan, eta ze paisaia ederrak, eta horrelakoak, eta hori, batak ez du besteak entzen, baino ez gaude batero ohituta norbaitek gaur egun bidaiaren gorazarre hau egiten den honetan, esatea, begira, egon naiz, eta ez naiz gustora egon. Edo kriston beroitezun, edo hotza, edo eltxoak, edo jendetza, edo, bueno, esan dugun faktorea diak igual pixkat, ez daite endogenoak edo personari da gozkionak, bestea dia kanpo egoerak sortzen duten ez beharra edo uste gabea, ez? Izan liteke, bueno, esan dizun muturreko beroa, izan liteke muturreko hotza, aizetea, euritea, uholdeak, lurrik aragutxiagotan. Eta gero izan litezke giza faktoreak, izan litezkela gerrate, folioi, greba, nun baite balima zaude, eta greba balima dago, aeroportuko langileen greba, zuk ezin dituzu zure oporrak besteen lan eskubideen gainetik jarri, eta sarretuko zea, baino antxe zaude, tokatu zaizu. Eta beti esaten duguna ez tala berdina, junezinik geratzea, greba dagoelako, abioia bertamera geratu da, eta bestea da, etorri ezinik geratzea. Eta uste bi gauzat ezberdina direla. Batzutzat pena handiagoa da junezinik geratzea, ni berriz bideetan desiatzen egoten izan etortzeko, eta guaindik ere bai. Eta hori izan, behin baino getan hemen esan dugu, COVID garaian, nola pasatzen nuen zu COVID hemen, desan bueno, kanpoan baino, beto, ez dakit nungo Mauritaniako ondartza txiki batean gatu izan banintz 40 egun, asko zokarrago pasako nuen hemen baino. Eta, bueno, etorri ezinik geratzea izango zen. In your heart, see the start of every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away. Segituan jarraituko dugu tartetxo txiki batean Josu Iztuetarekin bidai bat zapuztu dezaketen arrazoiak aztertzen, baina azken ordukoari heldu behar diogu, estudio zentraletarako bidaia egin behar dugu, bertan daukagu Oñatze Aizpuru lankidea. Oñatze, egunon? Egunon bai entzule guztiak, egunon bigarren kafeako lagunak, eta hasiko gara aipatzen dakizuenez Euskal Herrian euskerazek deituta arrotzea astea dagoela martxan, eta hala hainbat ekintza egin dituzte azken orduetan. Ez gara espaloitik jetxiko lemapean euskararen egoera larriaz eta horren aurren herritarrek egiten duten autuaren garrantziaz kontzientzia hartze dute helburu nagusitzat.
tokian tokiari dira ekintzak egiten, eta haietako bat, esaterako, Bilbon egindako azken orduetan, Euskal Herrian euskara zen partetik. Euskararen ordenantza berri bat exigitu diotelako udalari eta jauzia ez delako erabilera eta kontzientzia linguistikoa sustatzea bakarrik etorriko uste dutelako. Horretaz gain, instituzio publikoek euskara erdigunean jarri, hizkuntza politika sendoak planteatu, behar dituztela defendatu dute, kalera atera dira, Euskal Herrian euskara zen ikurrak soinean, eta protesta egin dute entzungo dugun bezala, bertako udaletxe parean, arrotze astearen baita. Hiriko udalari euskararen udal ordenantza egin dezala exigitzeko. Kontzientziak astintzen jarraitzea ezinbestekoa da. Herritarrek euskaraz bizitzeko autua egin dezaten. Era berean, ordea, bai Bilboko udalari, bai gainerako instituzio publikoei, euskaldunon eskubideak berma ditzatela eskatzen diegu. Ez dugu bigarren mailako herritar izaten jarraitu nahi. Horregatik, ez gara eskoloitik jaitsiko. Euskal Herria beharrezkoa helduntzeko hizkuntza politikak aplikatu bitartean. Epatuko ditugu beste ekintza nazional batzuk, tartean Beskoitzen euskeraz bizitzeko hezkuntza euskaldunaren mapean ikastolakoak hasi dira euren historia borrokak eta egongo gera kontatzen, eta unibertsitateko euskara taldek eta azterketak euskarazekoek segitu diote. Hain zuzen gaur bertan Donostiako Justizia Jauregiaren parean ekintza nazionala dute egitekoan arratsaldeko 6etan euskaraz bizitzeko erasotzailei aurre egin lema izango dute, euskararen erasotzailea seinalatu eta hoiei aurre egiteko beharra plazaratu. Aste osoa sumatzen ari da euskaldunon arrotasuna herriz-herri sareetan, traola bat badute jarria euskaraz ta arro etiketa idatzia eta han konpartitu daitezkean arrotze astearen barneko ekintza guztiak. Igandera begira jarriko gara azken minutu hauetan, hain zuzen ere UPN kongresua delako egitekoa eta bertan Javier Esparzaren ordezkoa aukeratu behar dute. Cristina Ibarrolak gidatzen du hautagaitza bateratua Alejandro Tokero tuterako alkate denarekin, nolabait hautagaitza bateratuarekin lortu nahi izan du Cristina Ibarrolak Tokero Esparzarekiko kritiko izan dena isilaraztea eta berera ekartzea. Horretaz gain hautagaitza bateratua denez UPNeko bestelako afiliatu kritikoek salatu dute alderdiaren barruko eztabaida ukatu diotela, ez dela proiektuari eta estrategiari buruzko gogoetarik izango. Alderdiko erabaki organo nagusietako eserlekuak jadanik aukeratuak daudela jotzen duten, aurkezturiko aurpegi asko dira berriak, baina badirudi momentuz ambizioz eta baita hildo politikoz berdin jarraitzen dutela. Austura ezberdinak izan dira, dakizuenez, igadura handia da UPNren baitan urtea daramatzetelako, hain zuzen Nafarroako gobernutik kanpo eta erakunde nagusietatik kanpo. Hauxe beraz kontatzeko genuena bigarren kafeako lagunok. Eskerrik asko oinatza izpuru guardiko 12etan, informazio gehiago hemen naiz irratian, baina esan da bezala, hemen jarraitu behar dugu, Josu Iztuetarekin bidaia bat zapuztu dezakeen gaiei heltzen. Eta Tracy Chapmanen Fast Carronekin nostalgia puntu bat ere sartuko zaigu, urtetxoak baditu kantu honek, baina. Zerten mazoa da, nahi? Ze kantu ederra. Tira, Josu, ari gara, esaten gauza askok zapuztu dezaketela bidei bat, eta gehiago izango dituzu buruan, ez da? Bai. Berriak ez dute genitu bitartean, beste bada, zeo zer galdu, norbera galtzen duenean, zerbait bere erruz, noski, galdu aztu, nonbaite, gaur egun mobilekin asko gertatzen da, hori da apuro larritasuna ondeia, beste da hauzetan utzietela eta junda bertan aurkitzea, beste da lapurtzea edo ostutzea, hor seguruak lehen aipatu ditugu hor, badaude erderaz letra txiki baten epigrafea gatzen du robo eta urto. Usteet, desberdina direla, bata da norberaren deskuidoa, eta bestea da, egoera violento batean zerbait lapurtzea. Hori izan daiteke, viaje bat zapusteko beste modu bat, bertan, dirua baldima da, gore egun diruak badu soluzioa, tarjetak ere lapurtu ezkeo, dokumentazio osoa, mugak eta zailduko dituena, abioi bileteia ezin da galdu, segurasko bertan aeroportuan daukazulako, eta baina, zaten trago txar bat pasatzeko, larritasun momentu bat pasatzeko, horiek nahikoak izan litezke. Eta lapurretak oso violentoak izan litezke, eta orduan, geratzen zaizu xok fisikoa ere bai, ez?
izan balima da, ez dakit moto batetik, motoz pasadia, bota, kolpatu, mehatxatu, horiek ez dira azten errezak gainera. Bai. Nire lagun batek, galdu zuen, nana, abioian bertan. Uste dut gainera, Realaren partidu bat ikustera Londresera joan da, edo Manchesterrera, edo horrelako zerbait. Eta hegazkinean, nana galdu, eta ezin zuen aeroportutik atera. Baina ezin zuen bueltatu loiura. Ezin zuen beste hegazkin batean sartu identifikazio hori gabe. Eta eduki zuten, ez dakizen bat denbora aeroportuan. Aeroportutik ezin atera herrialdera sartzeko, eta ezin beste abi bat hartu, etxera bueltatzeko. Hor, nik askotan gomentatzen dut bidaiatzerakoan nana eta pasaportea eramatea naiz eta Europa barruan bidaiatu eta pasaportea beharrezkoa ez izan, eta atzerrira joan da ere naiz eta nanak ez dizun balioko bidaiatzeko, bai balioko dizu errez identifikatu eta pasaporte hori berregiteko, eta beti biak toki ezberdinetan izatea. Alegia, batekin ibilikoa zara etxean, bestea hotelean edo zure lagunen etxean, ozaden tokian, bidaiatzerakoan ere bat patrikan alba da ondo itxitako boltsillo lateral horitako batean, eta bestea motxilan, baina hauek banatuta izatea. Eta Josuk aipatu lehen nabardura bat lapurreta eta basketaren inguruan, ez? Robo edo urto delakeo horren inguruan. Eta oso eta beroso garrantzitsua dela aurretik jakitea zure balizko seguroiek ze kobertura dituzten. Ze kasu askotan ebasketa edo urto, violentziarik gabeko ebasketa hori, lapurreta moduko hori, ez dizute kubrituko, eta aldiz violentzia dun lapurreta bai. Alegia, tiroi bat eman dizue, laban batekin mehatxatu zaituzte, hau jakitea ondo dago. Kaso publikoki hau esatea ez da oso zuzena, baina ondo dago, gero salaketa jartzen duzuenean jakiteko zuen seguruak zer exigituko dizueten kargo hartzeko edo ardura hori hartzeko. Garrantzitsua da, kaso literatura pixkat jarri behar balima zaio kontakizunari zuen aseguruak hori kubri dezan, ze askotan aurpegi latza izaten dute eta edozein zirrikitu baliatuko dute, zuri behar bezala ez kubritzeko. Nik badaukat anekdota bat, Josulen, aipatu dizut behin Danubi ibaia jeizenari nintzela, normalean material guztia lotuta eramaten da ibaian, baina egun hartan nuen motxila txikitxo bat lotu, aurreko sarean joaten dena kanpoan, eta bertan euken pasaportea, nana bera eta dena boltsa estankoetan, uretan ez bustitzeko, nik dena elkarrekin, guztian pirau batean indolako, eta olako batean harrapatu nituen pare bate urjauzitxo, eta olako batean enbor bat, antxe korbate egin da doitzen zaio ez, pixkate ataskatuta geratu, eta ur korronteak eraman zuen ere motxilatxoa sare hartatik korrontera. Nik nahiko lan banuen piraua korbatatik ateratzean, aurrera jarraitzen eta bar, ura ustu, venga, dena ondo, eta banekien ikusi nuen nola motxila joan egintzen, baina momentu hartan ni eta piraua garrantzitsuagoa ginen, eta pasanituen 2 ordu ibaian bera eta gora motxila ura topatzeko zen ere dokumentazio guztia antxe zegoen, eta zorionez horrelako batean ibaian 3-4 kilometro beherago, iskin batean, hola kontrakorronte batean hor geldik ikusi nuen, motxilak erdi flotatzen zuen, eta salbatu nuen, baina ikarrarazko liada zan antxe Alemaniako baso inguruetan, zoaz hiri batera, dokumentaziorik gabe, eta hori Alemanian gaitzerdi. Pixka berago, Eslovakian gertatzen bazaizu, zaiago. Errumanian gertatzen bazaizu, are zaiago. Beraz, dokumentazioarekin liada asko egin daitezke. Badago beste bat oso tipikoa bidaia bat izorratu dezakena behintzat egun pare bat, eta da lehenengo egunean iritsi hondartzan jarri kremarik emanez, eta gorputz guztia kiskali eta gorri jartzen. Bai. Klasiko bat, eta horrek benetan izorratzen du, oso mingarria da ondo erretako azala, eta eguntxo batzuk pasatze dituzuela zeiun, esperientziatik ari zaten. Euskapi gauzatxaga norberaren minori, eta gero besten parra, begira denen parra, ikustaldek alemanoi nola izaliteke. Neri pasazaitolako bat, nire aita oso txuria da, eta nire aita oso errexerretzen da. Eta, azpimarratzeko, irakasleak dira. Orduan, behin pasazitzaigun, joan ginela Galiziara eta errezen. Baina errezen, ez dut ikusi hain erreta inoiz. Gorri-gorria, bizkarra, aurpegia, bularra, dena. Eta ondartza batera joan ginen egun horietako batean, bere ikasle batekin topatu zen. Ikaslearekin topatu zen, eta ni momentu batean, pasan nintzen,
ikaslearen eta bere amaren ondotik. Ikaslea bere amaren gana iritsi zen, jakin gabe ni bere alaba nintzela. Eta esan zion, buah, dago, hor nire irakasle bat, karramarro bat ematen du, ezakize. Izugarrizko parrak batan nituen nik bere ondoan, jakin gabe berak ni bere alaba nintzela, eta pasan nituen udarako urrengo egun guztiak, berari karramarro ditzen. Karramarrotxo. Badago beste viaje bat zapuztuzak beste zozer da, esango dut, konpainia ez dakit, baina izatik bakarri baldimazoaz, hor Goiuri komentatu du, eta Danubion bakarrik ibiliaiz, norberak bere buruarekin eukizaken, gora bera, edo bajualdi, edo motivazio falta, edo sobra, edo dena. Bestea da, norekin joan zen, erabaki balimazu, bihun balimazea, bin arteko harremanak ematen du, kuadrilla lau bost baldima da, adostu ezin, ez dakiz zer, inpuntuala, ponpon, harremanak, bizitzako harremanak, izan lagun familia, esan duzun bezala, horre sortzen duen giro txarra, eta horrek zapuztu itzake opor batzuk ere, bai? Esaten, nahiago nun, hau etorrez palitzio, jode, beste honekin, mundaren beste muturaino jungo ninukek. Edo, holako non eta zer importantea, baina norekin, baita. Kontuan hartzeko hainbat gai badira, bestetxo batzuk ere izango dira, akaso beste batean jarraituko dugu hauen inguruan, baina Josu iztuetare agurtu beharko dugu goizeko 11 eta 11 ditugun honetan. Josu, aizter arte, zaindu? Bale, zaindu eta zuen gauzak ere zaindu, ez lapurtzeko, galtzeko edo. Agur. Aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goiuri gozea egiten du, Bai, gozeari du. Gozeari du, orain opil bat, Gozeari du, bai opil bat, haian, San Marcos opila. San Marcos opila oso ondo. Haian. Akaso? Ez da zer den, ez dakizu gustatzen zaizuen. Ez, badakigu gustatuko zaigula. Bai, badakigu. Ez dakigu zer den, baina badakigu gustatuko zaigula. Eta badakigu ez duzula ekarri. Hori ere badakigu. Ondo jakin ere. Eta egongo dela, oraintxe, oharsalde inguruan, arrastoren bat, sobratutako puskaren bat, laizta pixka lehortuta gu kolakautan edo esnetan hola bustita jango dugu. Txen. Kafea dauka? Ez. Izan dezake. Neri gustatzen zaidanak, moka dauka. Kontatu orduan, zer da hau? Vale, San Marco opila, tradizioz opila hau egiten zen, egiten zuten nekazariek. San Marco egunean ibilaldi bat egiten zuten honekin, hasten ziren batez ere Hondarrabi Irun inguruan, eta horre eta, Oarso bidasoako inguruan egiten da. Eta hori, ibilaldi bat egiten zuten honekin, Guadalupeko basa elizara, handik mendiko gaiurretik zehar Santa Barbara basalizara, eta gaintxurizketatik Andre Arragi gara dena basalizak, eta bite artean joaten ziren bideko soroak, larreak eta lurrak bedeinkatzen, eta asmoa zen San Markori uztak besteko eskatzea. Kontua da, opilo hori hasi zela, pixkat orain ikusiko bagen opil bat, normala, ez? Errege opilaren estilokoa, hola, arrautza pare batekin. Toki batzuetan, Espainian zehar mona de Paskua bezalako antzeko opilak izan daitezkenak. Katalunian egiten dute, ez? Bai, eta Valentzian ere egiten dela ere ikusi dut. Bai, kontua da, pixkanaka opiloiek, jundiela, politago, goixoago, gaurkotzen. Eta gaur egun opilak, pastel politak ematen dute, ea ikusi dezakegun, saiatuko naiz erakusten momenturen batean, irudiren bat. Kontua da, pixkanaka, jundiela tradizioak edo aldatzen. Baina, hasiera bateko tradizioa da, amabitxiek, bakoitzaren amabitxeak, San Marko egunean opila oparitzea. Claro, pasatzen da, badagoela jendea, amabitxirik ez duena. Eta, orduan familiko tradizioak sartzen dira tartean. Hemen iruditan ikusi zakezue opila bera. Kontua da, amabitxiak oparitzen dizula opila, zure adina
arrautza kantidaderekin. Hau da, urte bete baduzu, argazkian bezala, opilak arrautza bakarra dauka. 2 urte izan ezkero, eta horrela, pixkanaka, geroz eta gehiago, noski. Ez da plana, ezagit, 10 arrautza, justu sartzen dira, segun ze opiletan. Orduan, badaude, esan bezala, tradizio ezberdinak, familia bakoitzean, sortzen dira harreman ezberdinak San Marko pilaren inguruan. Ni adibidez, amabitxiak normalean, Jesus, bataiatuta dauden aurrek edo izaten dituzten, ni ez nagoenez, nik ez dut inoiz amabitxirik izan, baina beti izan dut opila etxean. Beraz, amabitxiak besotakoari oparitzen dio. Besotako aurrari oparitzen dio. Berez, ezkondu arte. Izatez, tradizioak dio, ezkontzentzeran arte. Tradizio ondo klasikoak pilatzen dira, Ezkontzentzean arte, opila eman behar dizula zure amabitxiak, zure adina arrautzekin. Ez dauka zentzu askori, 30 dituzunean oraindik ezkondu gabe, 30 arrautza normalean ez dira sartzen. Normalean 8 inguruko arrautzak izaten dira, 10, geroz eta hundia isagoak baldin badira. Eta hori, besoetako areri ematen zaio. Nire kasuan adibidez, gure familian erabakizutena izan zen 3 izeben artean, 3 opila erostea, eta nik naiz eta etxean beti opila bat nuen, opila hori etzen nirea. Opila hori nire lehengusinentako batena zen, orduan nik joan behar nuen nire izebaren etxera, urtero aldatzen zen, bietako bat, eta gaur tokatzen zaizu izeba honen etxera, eta joaten ginen eranahia eta ni opilaren bila, etxera ekartzeko, total etxean iguala geneukala, baina bintzat tradizio hori pixkatxo bat mantentze aldera. Claro, gaur egun badaude opilak oso ezberdinak. Hasiera batean arrautzak, benetako arrautzak izaten ziren, arrautza egosiak tintatuta jartzen zituzten, eta gero horiek jaten zituzten guk gaur egun txokolatezko arrautzak jaten ditugu opiletan. Eta hori badaude moka zaporeakin, badaude mermeladazkoak, txokolatezkoak, eta niretzat zoragarria dagoen hauetan ikustea askotan sare sozialak betetzen zaizkidalako San Marko egunen, San Marko pila ezberdinez. Eta ikusten dituzu txito mota ezberdinak bat guzkietako betaurrekoekin, bestea txanoarekin, bestea zapiarekin, eta bakoitza dauka bere San Marko pil ezberdina. Eta niretzat da tradizio bat beti jaso dedana, eta konturatu nintzena duela gutxi jendeak ez dakiela, ezer honen inguruan. Bai, egia esan, niretzat nahiko, ez ezaguna ez dut esango, Oarsoaldoko jendearen hautan inoiz entzun dut, San Marcos opilaren atola, baina oso garbi ez, eta lenguan aipatu zen igunean, bentsatu genuen interesgarria zela, tradizio hau ezagutzera ematea, eta... Eta, gaur egun, Hondarribi Irun inguru horretan, oraindik jarraitzen dute ospatzen, bedeinkatzera eramaten dituzte opilak, plaza batean jartzen da paisa, eta zaizen bat ume, heldu eta zarra elkartzen dira, bakoitza bere opilarekin bedeinkatzeko. Tira, aurrera egingo dugu, goizeko 11 eta 18 minutu ditugun honetan, hementxe bigarren kafean, segituan June Romatet, joan ez hemen digeratuko zaigu, eta Oiana Maritoren helduko da, nik ere martxa egingo dut, saltxa, baina oraindik ere asko kontatzeko, astebururako agenda, eta Joarla Barsortzaiarekin ere izango dugu kafe hutsa hartzeko aukera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. No aman de igual forma a los ricos y los pobres. Eskuekin maitatzen dute elkar. Las peores estampas en condiciones... Ostirala da eta ostiralero bezala asteburuari begira esnatu gara, eta beraz, astebururako arte eszenikoen planen zerrenda osatu digu Oianak, txintxo, beti bezala, zuei kontatzeko, zuek aukeratzeko gero zer ikusi nahi duzuen, eta gero guri kontatzeko ea zer iruditu zaizuen. Que nunca entra.
aunque no haya ventanas. Gu gaur nahiko lan badu hemen, baina agian beste batzuk lehenago libratuko zarete eta aprobetxatu dezakezue gaurko egitaragoa, ze gauza mordoa ditugu, ez? Ostirala izateko. Jakina. Gaur bertan, zer izango dugu? Eukaliptus lana. Izango dugu Bilabonako gure antzokian arratsaldeko 7:00. Eta hauek asteburu hau betea dute. Larun batean Larrabetzun bertako eskolan izango dira, gaueko 8:30. Eta igandean berriz, Mutrikuko Zabiel kulturretxean arratsaldeko 6:00. Eta hauek ere agenda, astero esaten dugun bezala, beteta. Almazenean, Arrigorriagako Lombo aretoan izango da gaur ostirala 7:30. Eta larun batean Berangoko antzokian 7:00. Badirudi igandean jai dutela. Da hauek etxea dukiko dute? Ez dakipa. Antzoki bizi dira. Bai, antzoki dabiltza. Beti dute, zerbait, asteburuetan. Astebururo. Uste dut, egia dela pilatu egiten zaizkie, gure zirkua, udan adibidez bete-betean dabilen ziker, urteko beste hilabeteetan pilatzen zaizki zerikusia izango du, baina bai, topera dabil gure almazenean. Gehiago esango dut? Bai, Kortxoaren dilema. Hau erentzun dugu, Kortxoaren dilema, bai, tartean konpainiaren lana da, eta Donostiako antzoki zarrean izango dira 7:30 gogoratzearen pixka bat, 2 aktore holtzan, Patxo Telleria eta Mikel Martinez, eta bat gaixotasun batekin dago, eta gaixotasun horren sendagaia duen aparatua sortu du besteak, baina hor sartzen da enpresaren kontua, zilegi ote den, enpresa honek egiten duen lana, moralaren inguruko hausnarketa. Por eso entienden de arte y saben encontrarlo donde lo haya. Eta dantza daukagu gaur bertan, Los Perros, LED silueten lan hau, Zarauzko modelo aretoan arratsaldeko 8:00 izango da. Duela pare bat aste aipatu genuen beraien azken estreinaldia, Jali lanarena, kriston arrakasta izaten ari da, eta nik espero dut, laster gurean emanaldi asko izatea, ze oraindik badaugu kate agendan baten bat, baina gehiago ziur izango dituztela, eta nik desiatzen hau lan hau ikusteko. Gure aterpean Nunabut lana, hementxe izango dugu, gaur arratsalean Tolosako Leidor aretoan 8:00. Eta Remedios Vals, Jone Amezaga eta Manu Gainek sortutako lan hau Zumaian izango da, bertako Alondegia kulturretxean arratsaldeko 7:00. Ertza konpainiak aurten 20 urte beteko ditu, 2024 urtean, eta Murkrat beraien azken lanetako bat, aretorako bintza sortutakoa, Sopelako Kurtzio kulturretxean izango da 8:00. Eta azken asteetan aipatu izan ditugun jaialdien barruan, gaur el valor de lo invisible, Nafarroako dantza garaikideko jaialdiaren barruan egongo da Zizur nagusian atxaldeko 8:00, eta igandean berriz Lizarrako Los Llanos kulturgunean ordu berean, 8:00. Eta Rabia edo Amorrua lana, Bilboko Erreginen Museoan izango da atxaldeko 7:00, eta bertan Bilbon ospatzen ari den zahar kulturaren jaialdiaren baitan izango da. Eta larun baterako ere baditugu proposamentxo batzuk. Noski. Bai, gure joaneteak lanarekin hasiko gara. Baigorriko biletxean egongo dira, tartean teatroako antzezleak, arratsaleko 8:30, eta dantza asko daukagu asteburu hontan. Txalaparta, Kukai dantza konpainiaren Barakaldon izango da, 8:00. Ausarta izeneko lana Gernikako Lumoko Liceo antzokian 8:00, eta oinarri bezala Gernikako bombardaketa izango dute bertan gertatutakoa, baina batez ere beldurra bizi dugun egoera horietan ausart izaten garenean aurre egiteko pixkat horren inguruan hitz egingo dute. Nafarroako dantza garaikideko jaialdiaren baitan Kuoske tandema butere zangotzan izango da 7:30, eta Luz Negra Lesakako Arriondo kulturetxean 7:00, eta igandean berriz Atarrabian arratsaldeko 8:00. Eta larun batarekin amaitzeko Deborate Bilboko La Fundizionen 7:00 eskeniko dute dantza ikuskizun hau, eta plastikoa eta kutsaduraren inguruko ondorio ez edo arituko dira bertan.
Eta iganderako ere baditugu proposamen batzu. Postdatari gabeko gutuna antzezlana eskainiko dute Bilboko BBK aretoan, arratsaleko 7:00 Xake Produkzioak eta Kepa Errastik antzeztutako Nerea Ariz Navarretarekin batera antzezten duen lan hau, Getari Etxegaraik zuzendua, eta dantzarekin jarraituko dugu. Bilbon ospatzen ari den jaialdiaren baitan, Intervenir un cuerpo lana eskainiko da Bilborroken arratsaldeko 6:30, eta habrá que ponerse cachas. Sopelan, lan hau, eguerdiko ordu bat eta 4:00 Ertzak, berriz ere hemen daukagu Ertza konpainia, ostiralean esan dugu Murkradekin arituko direla, igandean beste lan honekin. Musika eta abesti eta pelikula konkretu batean oinarritutako lana da, eta dantza inklusiboaren baitan sartutakoa. Eta da Nafarroako dantza garaikidearen jaialdiaren baitan, Bipe Destrukzion, Etxarri Aranazko kulturetxean 5:30. Eta gogoratu, astelenean dantzaren nazioarteko eguna ospatuko dela, eta horren arira, igandean bertan, adibidez Donostian dantzaren eguneko ekitaldiak ospatuko direla goiz eta arratsaldean, Victoria Eugenian, eta beste hainbat lekutan ere dantzak presentzia handiago hartuko duela segurazki. Oiana, zizu inoiz galdetzen. Zuk zer ikusiko duzu? Ze hemen proposamenak bai, baina gero? Gaur lana daukat. Atxaldean, kursalean egongo naiz, gaur bertan aditzera eman den ekitaldi baten atzeko aldean, lanian. Bihar ere emanaldi daukat, Tomaxen abenturakekin, agurainen. Azken festa? Azken festa, bai, agurainen izango dugu azken festa. Eta iganderako oraindik ez dut plan zehatzik, Victoria Eugeniako horiak, ni Donostian bizi naiz, eta badut gogoa, agian bertara joango naiz, baina ez dakit sarrerak badauden, beraz, begiratu inbarko nuke. Baina bai, aldudanean saiatzen naiz, gauzak egiten. Akigu, gero etortzen da eta kontatzen dugu, nik ikusi nuen, edo gonbidatua etortzen da, eta esaten diozu, nik ikusi nuen antzerkiura, ikusi zintudan, ez dakit noiz, bai. Oianak, kulturaren aldarrikapena egiten du, baina kultura kontsumitzen du. Aurrekoan, tantxakak eta gustatuko litzadeke Eneko Sagardoi ekartzea datorren urtean, ze estrenatu dute Donostiako Victoria Eugeniako dantzaretoan estrenatu dute Metamorfosis de una mujer, ez dakit oso ondo izenburua nola den. Ta Eneko Sagardoi antzezle lanetan dago, eta euskarako bertsioa ingo dute urrian, eta produktorak ikusi ninduenen esan zuen, esaten ari nintzen, Oiana etorri arte ezin da antzezlana hasi, beti etortzen zen, karo, baina oin behar da, ikusi behar da. Eta, besteria besan duzulako. Zerekin dena aldatu da batean, zagutu zaitu danean, zurekin berdin zait, zerekin aldatu da batean, ezagutu zaitu danean. Aurrera egin behar dugu, gure hurrengo gonbidatua, fres baitako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Joar Labat Berrio, Tafaia, dantzari eta argazkilaria. Txikitati gustatu izan zaio mugimendua, bere buruarekin jolastea, eta horrela saltoan, korrika aritu izan da beti, eta baita dantzan ere. Euskal dantzekin hasi zen Tafaian bertan, eta berehala konturatu zen asko maite zuela dantza egitea, mugimenduaren bidez transmititzea. 10 urterekin Nafarroako dantza eskolan sartu zen, eta 16 urterekin Nafarroako antzerki eskolan hasi zen. Ondoren Bartzelonara ikastera joatea erabaki zuen, Institut del Teatrera, bere erreporteroaren ganiztasunak erakarrita. Bertako ikasketak amaituta, 19 urterekin, dantzan sakontzeko asmoz, urtebete egin zuen Hamburgoko John Neumeyer ballet eskolan.
Joarrek dantza ikasketak Bartzelonan burutu zituen esan bezala, eta betidanik izan du argazkigintza gustuko. Horrela, hiriburuan zegoela argazkigintza ikastea ere erabaki zuen, eta argazkigintzako master bat burutu zuen bertan 2022an. Adierazteko, espresatzeko, 2 modu topatu ditu horrela, eta baita bere lanean uztartu ere. Gaur egun, formakuntzan jarraitzen du, izan ere 2022tik arteen gradua ikasten ari da Bartzelonako Unibertsitatean. Hainbat konpainiarekin lanean aritu da. Ite Dance konpainiarekin, Iratxe Ansa eta Igor Bakovitzen Metamorfosis Dance konpainiarekin, Una Iuna konpainiarekin hainbat ikuskizunetan parte hartu du, argazkigintza eta dantza uztartzen dituen Ni como ni pienso lana sortu zuen, eta azkenaldian, hemen askotan aipatu izan dugun Shine lanean ikus dezakegu. Gazpian, ego estutzen gintuzten ariak gori itxutzen gintuen argia. Azken asteetan, Nafarroako dantza garaikideko jaialdiaren berri ematen ari gara gure agendan, eta bertan ere parte hartuko du. Julia Arrazkinekin batera, Sin Fichero Adjunto lanaren sorkuntza burutuko baitute, eta datorren urtean ikusteko aukera izango dugu. Datorren astelenean aipatu bezala dantzaren nazioarteko eguna ospatuko da. Eta horrexegatik, Johar, gonbidatu bikaina iruditu zaigu gaurko egunerako. Beraz hementxe dugu gurekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Johar Labat Berrio. Kaixo, gerturatu beldurrik gabe mikrofonora, mugitu nahi balin baduzu agian goraxeago, hemen bagizu guk maite ditugula forma guztietako gonbidatuak, eta batzuk txikiak, besteak handiak, besteak finagoak, besteak zabalagoak denetarik edukitzen ditugu, batzuk binaka irunak etortzen dira, eta klaro, gero mikrofona moldatu egin behar dira. Iana ez egin barri egia da, Bai, baina grazia inditu, oso politia egin duzu, bai? Idoia Surmendi isildu dela probestuko dut lehenengo galdera egiteko. Bigarren kafea izena du irratsaio honek, kafe hutsa izena du tarte honek, eta beraz galdera egin behar dugu bai ala bai, ea kafea gustoko duzun ala ez. Asko. Negira junez, epozi jarri den. Ez, hemen apuntatuta geratzen da, hemen arte esten... Baina egunean bakarra, ez? Egunean bakarra? Handia, oso ondo. goizen, baina gero ja... Ya está, bakarra, vale, oso ondo. Vale, nahiko mugan... Nahiko ondo, venga, ba. Nahiko ondo, bai, a ver, hemen gure... Santo handia, Baina gure kolaboratzailea den Idoia Sánchez Garziak, Idoia Xarmak, esan zegoen behin 4 zela muga. Eta beti biltzen gara hemen jendea mugatzen, jendeari limitea jartzen, esan ez, 3 duzu, kontu zibili. Beraz, bakarra hartzen balin baduzu? Baina luzea, bakarra baina luzea. Orduan, eske beste bat ja gero ja bihotza... Bai. Tantaka bai, ta. Ja. Bai, begira. Hori esan izan digu hemen, galdera egiten dugunean jende asko esaten du, bat, gero ja urduri jartzen naiz, eta zinu gehiago, edo Junek esaten du, hori zer da. Zuk zemat hartzea dituzu, June? Nik 3 edo 4 edo... Bueno, mikrofona mozuko diogo? Mozu ingo diogu mikrofona. Bai, mozu. Jazta, hain kafezalea den norbaitek ezin du hemen egon. Eta orain bai, kaldera serioak oiana mesedez. Iritzen horre honetan urostazu baina nauzu Bueno, Johar, esan dizut, esan dut lehen biografian, ezta? Txikitatik mugimendua ibiltzen zinala hor batetik bestera, eta oso berehala edo oso txikitan hasi zinen dantzarekin, eta nabaritu omen zenuen hori zela egin nahi zenuena. Gogoratzen duzu hori? Edo nola gogoratzen dituzu? Edo nola gogoratzen duzu harremaneri zure harremana dantzarekin edo? Gogoratzen dut hori txikitan eta faian, bakarrik bi aukera zenitun, edo musika ikasi, edo futbola. Aha, begira. Pixkat, bai, ikusi nun, dantzarekin, beste motatako ariketa edo harremanak sortzen ditula, orduan, hola ezin nintzen. Eta gero, 10 urtekin ja, gurasoek esan zidaten, ikasiko duzu dantza? Nahiko zenuke ikasi, eta venga, probatuko dugu. Eta orduan 10 urtekin, Iruñara jo nintzen,
Eta ja dena hasi egin zen, bai. Euskal dantza izan zen orduan zure lehen harremana Bai, dantzarekin. txikitan, bai, ikastolan. Eta arinariak, fandangoak, jotak, olakoak. Bai. Eta Iruñan jarraitu zenuen bide horretatik, euskal dantzatik, edo ja hasi zinen beste dantza mota batzuk bai, eta ja, ukitzen, klasikoa eta garaikidea. Aha. Eta baitare danza espainola ikasi nun. Bai. Eta zer eman zizun horrek edo nola ikusi zenun, bai, hau da gustatzen zaidana. Oso divertigarria delako, eta txiki zarenen, joku pila, harremanak lagunekin, ze egunero juten ginen, ja oso txikia ginen, 10-12 urtekin, eta ja Iruñan egunero, kontserbatorioa da. Bai. Orduan, egia esan, nahiko garai polita izan zen. Bai. Oroitzaben politia dituzu. Bai. Eta uztartu egiten zenuen orduan Tafallako eskola, eta gero hori etzen erraza izango, hain txikia zarenean akaso. Batez ere DBH garaia. Ze, nire aurretik, ez egon olako kasurik, orduan lehendagiziko pertsona izan zen, egunero Iruñan konservatorion 5 ordu, eta goizetan DBH mundu guztia bezala. Eta nahiko garai ikasketetekin, ez nola esan? Ikasketetekin, bai. Nahiko, Bai, pasatzen gara hori, ezta? Eta erabaki zenuen gero Bartzelonara joatea, bertan dantza ikastera. Bai, amaitu nun, Nafarroan, eta oso garbi nun neukan, 15 urtekin, eta aukera hori zen edo Madrilera edo Bartzelona jutea. Eta lehendik 3 urteko formakuntza geditzen zitzaian, orduan han amaitu nun Bartzelonan. Eta zergatik, Bartzelona eta ez Madrid? Garaiki den sartu nintzelako, bai. Eta, gero egia esan, hain txikia izan ez, Madrien ere oso ongo. Osa, aukera oso ona da, ere baitare. Baina, ni Bartzelona aukeratu nun, eta, katalana ikasi nun, batxillergoa katalanez egin, berriz egin han ikasi, eta, dantzarekin beti oso garbi, así que, Ze politia danez, ikusten duzunen norbaitek hain argi daukala, eta dala pasioa, eta dala... Horain esaten dut, hain garbi neukan, hain txiki eta hain garbi, eta... Hola izan da. Horrela sentitu zenuen behintzat. Bai. Eta adibidez orain, gaur egun Tafallako, zure ikastolako eskolako norbaitek nahiko balu dantzara bideratu, uste duzu prozesu antzekoa egin beharko luke, edo agian Tafallan bertan aukera gehiago daude gaur egun, edo Nafarroan bertan, edo ez berriz ere, Madrilera, Bartzelonara, oraindik hemen ez da hain erraza akaso, edo... Ez da erraza. Ez que hemen... Tafallan badago, baina oso txiki aurrak egiten duten gauzak eta hori, baina benetako formakuntza lortzeko leku bat, ez dago. Orduan, gero, Nafar eskola badago, baina 4 urte dira, hasta 4 elemental, ditzen dena, eta ez da ofiziala, orduan, Bai, esango nuke, adibidez, orain sartuko 15 urte izango banitu. Bai. Egingo nuke formakuntza adibidez, ez bakarrik klasiko eta garaikideko eskola baten, konservatorio baten, baizik eta denetarik. Zezke orain, denetarik egiten, abestu, tuerk egin, ipurdia mugitu, antzestu, abestu, orduan, nire ustez, pizkat konservatorioaren linea hori oso ongi dago, ze kriston teknika hartzen duzu, eta, baina gero eske, azten zarenen lanen, ikusten duzu, que todo suma, edo, bai, eta aldik eta ez, edo zabalen zarenean, edo aukera gehiago itzakezula. Denetarik egitea tokatu zaizu orduan zuri ere. Bai. Eta holakoetan zer egiten duzu, ez? Imaginatu, abestu egin behar duzu, edo momentuan formakuntza bat jasotzen duzue, konpainiek ematen dizuete, edo ez bakoitzak bere abilatu behar izaten du, edo ez dakit nola suertatu zaizun alako. Pixka denetarik, beti zen behar duzu balako egin nahia, ez? Eta gero zerbait oso konkretu baldin bada, konpainiek ere pertsona bat ekartzen dute, ez dakit ahotsa ongi jartzeko, edo mugia, gorputza, hola mugitzeko, edo
Baina egia da, ja urte pila direla, orduan, bakoitza baita ere bere herramientak ez ditu edo bere, badakizu nola lan egin. Eta askotan, gauzak ez da bakarrik abestu, edo ez bakarrik dantzatu, gauzak baita ere Bai, elkarrekin bezala doaz, ez? Edo batak bestea berazten du, besteak ematen dizu, bestea zuri adibidez ere, asko ematen dizu, argazkigintzak. Argazkiarekin ere, hor murgildu zara, ikasi duzu, jarraitzen duzu. Friki. Bai? Hau txikitatik daukazun zerbait, ez? Ezin zuen, hain argi zeukan dantzaren aburuan, ezin ziola denbora eskini. Bai, argazkilaritzarekin, pixkat berandu hasi nintzen, 20 urteekin edo, eta hobia bezala, mugikorrarekin, super basic. Baina gero eta interes gehiago, eta ikusi nuen aukera baita ere dantzarekin edo gorputzarekin harreman jartzeko beste arlo bat zela, ez? Kamera bat. Orduan, praktika, eta gero ja, aukeratu nun master bat ikastea, eta Photoshop, edizion, flash, teknika ikastea. Eta geroztik a tope. Bai, asko maite dut. Bat bada izan daiteke hemen utzi gazteak bakarrik. Aipatu duzu ez, aurkitu zenuela hor uztarketa moduko bat, zer ematen dio edo diezaioke dantzari argazkigintzak, edo zuri zer ematen dizu argazkigintzan ere, ez, aritzeak mugitzen zarenean eta alderantziz. Zango nuke, denbora aldetik, beste harremana duzula, denborarekin, ze dantzan beti hor, en bibo, zuzenen egin dituzu gauzak eta argazkilaritzarekin, pasa hitzazket asteak, argazki batekin editatzen, edo prestatzen argazkia, ezakit, junleku batera ikusi, hemen lekua gustokoa dut, pentsatuz nola gorputza hor sartu, eta pixkat, imaginario bat sortu argazkiarekin. Orduan denbora aldetik, esango nuke hori, beste modua dagoela, eta baita ere, beti dantza aretotan egiten da, edo sala batean, edo museo batean, baina beti badagola publiko, eta objeto edo sujeto batekin, ez? Orduan, baita ere, argazkiekin bada aukera hori, juteko leku batera, eta han pasala gordu, probak egiten, zu bakarrik, edo lagunekin, eta ea zer gertatzen den ikustea, edo, Begira, ze interesgarria. Eta bien uztarketako moduko bat izan zen agian ni como ni pienso lana, ez da? Konta iguzu pixka bat, nola hasi zen proiektu hau, musika ere baduena? Konta iguzuzuk pixka bat. Hasi zen, argazkiak egiten naturan, gustokoa dut, gustokoa nuen, eta hori, improvisatzen, gorputza sartu genitun, ikusi genuen, hor zerbait zegoela, argazki horietan, eta orduan, sakontzen hasi ginen, eta Euskal Herriko leku piletan egon ginen, gorputza jartzen, argazkiak egiten, eta gero, erronka izan zen, nola argazki horiek izan da, dantza lan bat sortzea. Orduan, Tafaiako lagunekin elkartu ginen, bateria eta gitarra jotzen dutenak, eta ginen unlako performance bat. Zerbait oso instalatiboa, proiektore batekin, musikarekin, eta, musika, una jam, ez? Olako zerbait izan zen. Eta orduan, Tafaian eta Huartan egin genuen, erakusketa, eta, oso polita. Izan zen, lehenagiziko gauza, erronka, ez? Eta ez bakarrik dantza, entsaioak eta eszenatokia, baizik eta zerbait sortu, eta orduan, geroztik, a tope, horrekin. Eta gustatuko litzaizuko horrelako beste, edo ari zara horrelako beste proiekturen bat bi arloak uztartzen dituena? Geroztik, baitare, esan nuen, ostras,
nire bizitzan bakarrik dantza egin dut. Orduan, ikasketak hasi nituen, arteak ikasten, eta orduan, orain banago pixkat, gauza asko ikasten, gauza asko irakurtzen, gauza juten ikuskizunak ikustera, eta pixkat nondik juten denaren movida guztia. Hartuko du bere bidea, joango zara ikusten pixka nahi. Lehen momentu batean Joarrek esan du, nik esan dudanean lan bat ikusi nahi nuela, esan du, ikusi polita da, jali aipatzen orain esan du ikuskizunak ikusten ere, aritzen zarela, ezta? Eta Shine lana, azken aldian hemen askotan aipatzen dugu, emanaldiak izaten ari zaretelako, bertako partaideren bat ere hemen bere garaian izan genuelako, Lasala konpainiaren lana da, Judith Argoman izena, nik hor ikusi nuen, Joar, dantzan, lehenengo aldiz, egia da ez nuela ikusten, nola dena ikusten duzu. Victoria Eugenian ikusi nuen. Noizikoan. Hori da, estoinalia izan zen, ez? Hori da, azaroan, bostean, hori da. Eta konta iguzu pixka bat, nola iritsi zinen proiektu ontara, uste dut bideoa ere akaso momenturen batean jar dezakegula? Losai, hitz egingo dugu eta pixka torri buruz. Shine izan da, aventura oso potentea, bai. Nietzako baitari izan da, lehen da iziko aldia, etxen pixka sentitzea eta baitaren lan egitea, orduan kriston aukera izan da. Eta, taldea ikaragarria da, oso polita izan da. Eta prozesua baitare, Juditek hasieratik azalduzun pixkat nola izango zen sorkuntza, eta, bilabete terdi egon ginenan ikuskizuna prestatzen, eta, gauzak nahiko garbi zitun. Eta, beti bezala, proiektu berri batean hasten zarenen, modatu egin behar zara. Proiektura, zer gauzak eskatzen ditun, nola izango den, formatua, eta egia esan, Shine, oso guai. Interpretazio asko dauka, ez? Adibidez, lehen aipatzen zenuen, batzutan eskatzen dizute hau, bestetan hau, ez da bakarrik. Nik uste gero eta gehiago izaten dela, ez da, dantzariak etzarete dantzariak bakarrik, zarete, interpretak hori, eta Shinen hori... Izasieran, forman, sartzen zara, pausutan, gauzak zenbakietan jarri, gauzak garbi, ikasten, baina gero, atrabar zara ez toki batera, eta defendatu, zer den sobreesposizio hori, edo Shine, gauza hori. Orduan hori izan zela erronka pila, performate, como transformaten escena, pixkat. Orduan, proiektu bagoitzak, bere gauzak ematen dizkizu, tori polita da, Datorren erako ilusio zete, jarrai dezagun ametxetan tente. Stream bidez ikusten gaituztenek ez, ikus zezaketen hemen teaserra, eta egia da garazi ere hemen izan genuen, eta hitz egiten genuen ez, espresibidadea eta aurpegiarekin ere zenbat egiten zenuten ez, eta badagian Lasalaren ezaugarrietako bat ez dakit, baina dauka lan honek asko horretatik ez? Beste lanak ikusi ditut, baina izan da lehen da biziko lanan egon izan da, orduan, eta basieratik, Juditek esaten zuen, hori aurpegia nola landu, nola jarri, ze momentutan behar zen, hori sobre interpretazio lako, hasieran bada pixka como hau zergatik, zergatik aurpegia hau jarri barko dute hemen, baina gero kanpotik ikusterakoan, zaten zuen, eske aurpegia kriston garrantzia du, pieza hontan. Edo, ez bakarrik aurpegia, pasio hori edo desfaz. Eske bada desfaz bat pieza, bai. Nik uste dut Juditek ere baduela energia horretatik ere, ez? Pixka bat, eta azkenean hori dela oholtzara ere eraman nahi duena. Hori da. Lurra ustida euririk egin gabe, azkarri noa eta azkarra joanen, beti izango dago. Eta aipatu dugu lehen, eta azken asteetan aipatzen ari gara Nafarroako dantza garaikide jaialdia. Uste du prentxaurrekoan ere zu antxe zinela.
Bueno, nik uste dut badela interesgarria zuk esango duzu gehiago, ez? Nafarroan dantza ikusteko aukera badago, dantza garaikidea edo performantzak edo nola ikusten duzu eta zer ematen dio jaialdi honek, ez? Nafarroako herri ezberdinetara doalako jaialdia. Sarea sortu. Bai, izango nuke badela lehendabiziko gauza. Egia da, jaialdi hau dagoenetik, olako sarea edo olako elkartu garela, pixkat gremiokoak. Eta oso pozik aukera izatea, proiektua negun prestatu genuen, eta boren egingo dugu, hasiko gara lesakan, abuztun, erresidentzia egiten, eta 2025 ikuskizuna egingo da, orduan, kriston erronka, lehendaiziko aldia izango delako, baina kriston gogokin, eta hori da, egin barko dugu. Bai. Izena du lanak sin fitxero adjunto, eta Julia Razkinekin batera egingo duzu. Zerbait konta daiteke, bueno, egia da oraindik ez, residentzia eta berri egingo duzuela, sorkuntza, baina, abian da, ez, hor dago ideia edo. Abia puntua da pixkat, guretzako, adibidez, momentu hau niretzako, ez nago ohituta, ez dakit nola egin, eta ez daukatolako fitxeroa azalpenekin, ez? Hau eta hau egin behar duzu, ez? Bai, orduan bada, sin fitxerat junto bada, pixkat koña, ez? Edo pixkat, situazio horiek aztertu, nun sumatu duzu, ez dituzule izan, pistak edo pausuak segitzeko aukera. Eta bakarrik impulsoz egin dituzula, ez? Begira. Agian oso ohituak gaudelako dena oso horrela egin behar dira, gauzak pin-pan-pan-pan, edo ez dakit, hor? Bai, denetarik, edo baita izan daiteke, nola sukaldatu. Bai, karo, baina orain dena goaz, bideoa ikustera, edo zakizzer behiratzera, ez, dena daukagu. Baina situazio limite baten baldin mazaude, eta ostras, hemendik atera behar naiz, edo hau egin barko dut, edo eta egiten dituzu gauzak, eta batzutan gero hartzen zara, ostras, hau ez nekin, ideiarik ez, eta atera da, edo gaizki ongi, hori ez dugu fokoa hor jarriko, baizik eta impulsoan ez, edo fitxero hori galduta, edo... Begira, eta lesakan esan duzu egingo duzuela, lesakan zer da, ez daukat ideiarik ere, LED siluetek duen egoitzan edo izango da? Bueno, egoitza zakit. Bueno, LED siluet hangoak dirako, baina hori Nafarroako gobernuak lau proiektu hartzen ditu, orduan badaude... Lau puntu edo... Bai, lau puntu ezberdin Nafarro osotik. Eta aurten baziren, uste dut, Castejon, Lesaka, Zizur eta Etxarri, uste dut. Orduan, guri balerakan. Antzokin izango gara, bai, superongi. Eta estrenaldia bertan izango da, orduan 2025an edo... Lenda iziko entxaio ireki bat izango da erresidentzia bukaeran, eta gero benetazko estrenaldia 2025an. Bueno, hemen jarraitzen badugu ziur emango dugula horren berri. Eta aipatzen zenuen ez, dantza jaialdi honek ez, lotu edo elkartu egin zaituztela nola baitere, gremiokoak, Nafarroakoak, eta ikusle aldetik ze harrera du jaialdi honek, jendeak erantzuten du, dantza gehiago ikusten da akaso edo irikitzen dio aukera horrek dantzari. Bai, batez ere dantza beste leku batzutan kokatzen du. Ze ez da bakarrik estenan jartzeko dantza, baizik eta badago el Festival de las Murallas, edo, badaude hainbat nola esan, tokitan dantza bere tokia hartu duela. Orduan baita ere ongi dago, jendeak ikusteak dantza hor dagoela, existitzen dela, eta pixkanaka ohitutzea baita ere. Gaina bertako asko lanian, ez? Eta dantzariak zarete, eta hori ere ez, erakusten du, hemen ere gaude. Eta gero, hasten zara izketan, eta bakoitza, izan dugu, bizitza bat, Madrilera jun, edo Bartzelonara jun, edo atzerrira jun, edo atzerrian daudela oraindik, potentzial pila, eta oso profesional, bagaude, balako, nola esan, kinta bat. Belaunaldi bat. Belaunaldi bat,
aktibo gaudenak, profesionaltasun maila dugunok, eta olako aukerak izatea, oso polita da. Etxera itzultzeko eta partekatzeko baita ere. Bai. Eta aipatzen dugun sinfitxero adjunto honetan, argazkia ere sartzeko asmoa baduzu, edo zerbait, edo hortxe oraindik ezakigu. Bueno, ikusiko da orduan. Sekreto. Oso ondo. Bai, bestelanik hemen dena jakin nahi dut. Baina sekretua dela, esango dugu, eta politia gatzen da. Eta Joar, eskuartean beste, ze badituzu proiektuak, esan nahi du bazabiltza, batean, bestean, Madrilera bazoazte Xainekin, aipatu didazu lehen data, maiatzaren 22 eta 23. Teatros el Canal. Bai. Antzoki potentea da, ez da? Bai. Gogotxu horretarako ere imaginatzen dut. Hombre, bai, egin ditugu ikuskizun gehienak hemen Euskal Herri mailan, eta Madrilera jutea, polita, eta Madrileko lagunekin egoteko, etortzeko, ikusteko, eta Xain Madrilen petatzeko. Hori da, diz egingo du, edo dirdir, edo Xain egingo du. Eta Julia Arrazkinekin egingo duzun lanaz gain, beste proiekturen bat ere esku artean. Ikasten erari zara, egia esan, ez dakit denbora nondik ateratzen duzuen batzuek, baina... Bueno, multitask. Bai, hori, bai. Bilakarekin, lan egingo dut, kainen, hasiko gara produkzio berriarekin, bezperan, duen izena, eta 2025ko urtarrilen estrenatuko da, Baionan. Begira, hemen norri izan dugu Bilakakoa, uste dut musikari... Ez joritzen atzetik, bira, hemendik... sekreto, trapuzikinak. Deia esango nuke, eta... Bai, eta zuk ere esan dizaiok ez norbaiti, Trapuzikinak... Ez que nengoa da, usted, ez? Joritz, bai, Gipuzkoako. Bai, hemengoa, ez da... Ez dakit nongo tarra den. Bai, baina, bai. Osake, proiektu politia orduan beraiekin ere, ekainan astekoa eta urtarrilerako estreinaldia. Bai, gainera Bilakarekin badago zerbait oso polita, euskara, zekaro, ni frantsesa ez dakit, eta bereik ez dakite gaztelera, gehienek, orduan karo gure arteko hizkuntza bada euskara, eta hori bada oso polita, zaitu inoiz gertatu, talde baten egotea, eta nahi ez euskara izatea gure lengua vinculante, ez, edo orduan bai. Begira, egia da, askotan hemen guk arte eszenikoetan batez ere hori antzerkia eta dantza egia da, ez? Aipatzen ditugula askotan antzerkiaren baitan aritzen gara, ez? Lan asko gazteleraz eta euskaraz egiten dira, nola sortzen diren lan hoiek, ekipoak euskaraz den gazteleraz, baina begira dantza konpainietan ere iparraldekoak dira, orduan eta iparraldeko azentua dute, orduan baita ere banietzako, nahiko batzutan zaila da ulertzea. Zuzara iparraldekoa ez den bakarra, edo kanpotik zatozen dantzaria? Joritz dago baita ere. Bai, egia da. Eta, Izar, Kukai... Bai, nasketa egingo duzu orduan, ez dira bakarri Bilakan orain arte aritutakoak izango. Bai. Eta gero, Maialen beste neskaba dago baita ere. Sortzi antzari gara ustet. Bai, eta gero musikariak ere izango dira, osake... Bai, nahiko potentea izango da. Bai, zerbait aurreratu daiteke, zeren inguruan edo izango den? Ez, sekretua hori ere. Bai, hori aurrerago. Hori da, bai, oso ondo, busti dadila beste bat, ez da? Bai. Dena aldatzen da. Ze polita, Bai. Bai, eta lehen ikusi dut, Joar abestiren batekin edo besterekin hortxere kantuan, edo... Mugimenduan. Ez dakitzen... Uste dut idoia surmendiren zerbait zela, ez dakit? Eta Gorka Urbizurekin ere, bai. Eta bentxeatu da, nafarrak. Joar, ez dakit zerbait gehiago gustatuko litzaizuken aipatzea, bestela esan plazer bat izan dela. Plazer bat. Bai, eta jarraituko zaitugula, aipatuko ditugula zuk parte hartzen dituzun lanak ziur, eta beste noiz bai, bigarren kafia ez ezu hartuko agian lehenengoa. Hartu nahi baduzu gurekin, gonbidatuko zaitugula. Hemen kafea, bai, lehen da bizikoa. Hori da. Aurretik hartu gabe etorri. Bai, hori da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Joar. Eta eskerrik asko zuei ere entzule, horre egoteagatik agur esan behar dizuegu, asteburu ona pasa, eta
Laster egongo gara elkarrekin berriro ere. Astelenean okerezan nago, ez da? Bai, eta gainera dantzaren aziartzeko gunean Goiuri. Ez aldago jaiegunik Laster. Bai, asteazkena. Vale, astelena ez da jaieguna. Ez. Vale, orduan hemen egongo gara, goizeko 10:05 zuekin naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.